Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on dizuela, zerbait esatearren astelena da, euria egin du saioa amaitzerako ilunduta izango da eguna. Baina hori gutxi balitz, laizter ezingo dugu kalean izan gaueko 11 igarota. Edo 10 auskalo zer erabakiko duten, hurrengo asteetan. Nola etorri gehan. Ja, esan da bie, ezin dala, 11 aurrera kaldetik nora esan ibile, baina gizona, tranquil, zaibestrako ez. Ba, nahi gustate zait pasoetxo bat ematea askotan gauen, naiz eta tabernak itxita egon, eta kulturari giltzarrapoa jarrita izan, ezin aldu batek bakarrik lasai bueltaska bat eman. Gabez, flipatu ingeo zer? Iluntasunean, euripean, nora ezean, baina zu zertzea, Victor Hugo. Bueno, hasi gea. Edo igual, hanje bezala zaude. Izan lotzagabe Gaia zebiltia ezuken erabe Egunaz ebiltia Dezorreleike Txoriak ere oro Aier sozdirabe. Bale, ez dut ezer esan, oso ondo, 6 hilabeteko alarma egoera antzoki asko itxita, musikoa jarrita, Laster Fritz Langen Metropolis pelikulako fabrikako eszenan bezala irudikatuko gaituzte. Hori bai, maskarilla jarrita. Aizu, baina ze kultureta torri garen gaur, eh? Bai, galdetu asentzioa, atzo pelikulak ikusten ibili izan, inspiratuta da, bi. Bueno, ikuste hemendik ezkoa zela inoa. Bakarrik galdera bat egingo izuet, bale? Zenbat falta da ordua berriro aldatzeko? Ja, kalkulazatzirein barik, 6 hilabete? Bueno, kendu gunen bat egu igual. Bai, alarma egoerak iraungo duena. Bueno, nahikoa dugu, Mega, tira, berri honak ere baditugu. Bai? Bai. Txilen herriak konstituzioa aldatzeko autoa egin baitu. Plebistizioaren bozen 177arekin urtebeteko borroka sozialari eta baita hamarkadetako egoerari amaiera gozoa emango diote. Pinocheten garaitik indarrean zen konstituzioa indargabetu eta berriari bide eman dio Txilek. Ospakizunen giroan ezin ditugu ahaztu azken urte honetan izandako errepresio poliziala, bortizkeria eta ez da gobernuaren bortxaz hil diren gizaki eta bizitza guzti horiek ere. Ospakizunen garaian eurekin oraitu direnen mezuak ere jaso dituzte, gure entzulek Txiletik zuzenean gaur goizaldean. Amiga, lo prometido es deuda. Estamos todos celebrando por el apruebo y por la Convención Constitucional. ¡Ganamos, Miguel, ganamos! Eta esnatu da Txile, horrela entzun dugu. Eta gogora etorri zaigu Salvador Allendek duela 50 urte esandako ura. Somos los herederos legítimos de los padres de la patria y juntos haremos la segunda independencia, la independencia económica de Chile. Ciudadanas y ciudadanos de Santiago, trabajadores de la patria. No puedes volver atrás, no tienes más que seguir, que no te aturde el engaño. Eta jendez gain noski Victor Jaraz ere gogoratu gara. La herida que va contigo, ¿quién la puede mejorar? Es la sórdida pobreza que se pretende ignorar. Bueno, Inigo, eta zure depresioari buelta bateko berri honez gain gaur programa txarra ere badugu, Bai, gaur gurutze gorriaren edo ilargi gorriaren hasiarteko egune da eta horren inguruko erreportajea ekarriko dugu geurera.
Eta Gurutze Gorriaren inguruan eritzeko, Felix Zubia handia izango dugu gurekin. Gero, herrialde bakoitzak dauka bere Gurutze Gorria. Eta gero, bada mundu mailako mugimendu bat, nazioartekoa, eta herrialde bakoitzak berea dauka. Eta gero, Gurutze Gorriak berak dituen printzipioetakoetan oinarrituta, bat da neutraltasuna, hau da, gatazka politikoetan eta ez du erabakirik hartzen edo ez du iritzirik ematen, pertsona guztien konfiantza izan eta denei lagundu ahal izateko. Eta bigarrengo printzipioa daukana da batasunarena, hau da, herrialde batean, gatazkaren bat baldin badago edo, independentzia sortzen den momentuan edo ematen den momentuan, Gurutze Gorri berri bat sortuko litzateke, eta bitartean ez da banatzen. Eta horretaz gain, Elisabet Olaskoagak elikagai afrodisiakorik badauen ala ez, azalduko dozku, eta Nora Oteizarekin txakurren inguruen jarraituko dugu. Baina oraingoan, geure txakurrekin egiteko usaimen ariketa eta jolasak azalduko dozkuz. Baina, efemeridea ipagarri gehiagore baditugu. Gaurko egunez, 1863 urtean, Gurutze Gorria sortzeaz gain, 1689an beste gertakari garrantzitsua izan zen. Eta, etzazue pentsatu, gure agintarin erabakiekin aserren nagoelako aipatuko dudanik, bale? Bota. Austrian, Piccolomini generalak, eskope errez zuen, kolerak aurrera egin etzezan, paradojak nolakoak diren, egon batzuk beranduago pandemiaren ondorioz gaixotu eta hiltzen generala bera. Garbi dago, urria Evo Moralesen hilabetea dela, onerako edo txarrerako. Arazo politiko eta militarrak pairatu ditu, garaipenak eta baita hauteskunde iskanbilak. Duela egun gutxi, bere alderdiak berriro irabazi ditu hauteskundeak eta laster espero da haren itzulera Boliviara. Jaio ere urrian jaio zen, gaurko egunez 1959 urtean. Eta beste politikari ugari bebai, François Mitterrand esaterako 1916 edota Hillary Clinton bebai, 1957. Baina gertuago Laura Mintegi, euskal idazle, irakasle eta politikaria gaurko egunez jaio zen bebai, Lizarran 1958. Bizkaian eta desente urte beranduago, 1984an jaio zen Ane Picasa ilustratzaile eta aktore bilbotarra. Aurreko ostegunean, Oiana Maritonenarekin aipatu genuen Amakuraia estreinako zutela Arriagantzokian. Maria Goirizelaiak zuzendutariko, Zuzenduriko? Ze pasatu zaigot. Zuzenduriko Bertolt Brechten antzerki obra abia puntu hartzen duen antzezlan berria. Baina antzerkian bakarrik ez, zineen ere aritua da, eta batez ere Nora filman, izan dugu protagonista azken zinemaldian. Bai, eta guk ikusi gen, no? Jarritango bat zure bizitzan. Libra osatu paisaiaz. Eskorpio. Dena ondo guango da. Sagitario. Egin running edo walking edo Bide batez, eta badakit galdetu nizuela, baina noiz estrenatzen da zinetan, nik Izaroren Nora bestia entzuteko goa daukat. 2021, baina ez dute datarik zehaztu oraindik. Baitxaron beharko dugu kantua entzuteko eta baita Izaro zuzenean ikusteko ere, sarrerarik gabe geratu garenok behintzat, ze kursaleko 6 kontzertuetarako agortu ziren dira batean, eta baita bestein bat tokitan, Eibarren, Leioan, Mungian. Baina laster salga izango dire barriz, Arrasaten, Zeanurik, Gasteizen, da... Venga, Goiuri, badakitatzozu kursaleko 6 saioetako lehenean izan zinela, zer moduz kontzertua? Negar pixkatin nun. Negar pixkatin zen nun? Pixkat bakarrik. Kontatuko diguzu gehiago kontzertari buruz gerago? Geroxo. Spoilerrik ez egin, ez? Ustetzu Fariba, okerrez paneiz gaur gabe antzozela kontzertu ikuste? Bai, gaur gabaz, noia. Kunteko tzuet. Bueno, eta saio hasi aurretik gazteburuak eman du kiroletan askok gozatzeko lain. Realeko mutilak lider dira bakarka futboligan. Eta txirrendularitzan giro amaitu da. Peio Bilbao Gernikarrak 5. amaitu du sailkapen nagusian. Gernikarra! Hau ba, Gernikeko inerra, zu! Izteko nire momentu. Ira, eta bueltan, hemen nebilen, gaur entzun dugun audio zoragarri horren bila, Jon Izagirre Ormaiztegiarrak Formigalen garaipena eskuratu du. 3 itzuli handietan etapa garaipena lortzen duen 101 ziklista izango da historia. Eta ospakizunien Astana talde Kazajstanderreko kideekin
un ble, abestuz egin da bietopa. Zoragarria da, hau bideoz ezin duzu ikusi, baina Kazakstandarrak, espainolak, italiarrak denetarikan hoteleko ospakizunean, Jon Izagirrek, Gorka Izagirre anaia, grabatzen duelarik, antxe hasten da italianoz eskerrak ematen, eta gero ben, abesti bat ez, eta hau gertatzen da. Jarri. Questa è la prima di questa vuelta, ma sicuro. E questa vuelta, ma sicuro. Un ble! Kopari! Kirriaska! Alta kopari! Alta gabone! Horen bai, urriak 26 ditu gaur, dagoeneko iluntzen ari da. Eta zera, astelena da. Animo, Iñigo. Arratsaldeon dizuela ezkara gaur ordu aldaketagatik, aipatu ditugun neurriengatik, etxeratzea aginduengatik eta alarma egoeragatik, gehiegi kokilduko eta saio egingo dugu goiti bera, ezta? Nahikoa dugu, Iñigo. Nahikoa dugu. Arratsaldeon guztio, 79 garrena du bigarren kafea gaur. Ez dakit nola ditu diogun gorko saioari, baina urriak 26 ditut, horra zaroa jartzen. Bueno, ez da zer gertatzen, lasai. Urrian jarraitzen dugu, ez dugu salto temporalik egin, ez gara horrengo astera igaro, banan editatzen joango gara, eta ez da zer gertatuko, baina guk murgildu barra daukagu, gure maite duten tartean, eta ez dakit prestatu dituzuen, baina Fariba, zuri egokituko zeizu astea. Bai, bitu nik maite dut, jango dotezen fruitu edo barazkien asalak kendu eskero, zenik batzuten frutie jateoten dien etzat kentzen asala, basagarraritzat kentzen asala, edo... Ez que proteinak hor daude. Claro, edo beste frutu bat. Proteinak edo vitaminak. Dena. Geuzie da, adibidez tortilla patatatingo baldin badot, edo pure bat, edo patatak erabiliko bat ezen, edo zanahorizek, asala aprobetxe hoitxeot, arpitik igurzteko. Gizu arpitik pasatzeko orden asala hauek hartze dutez, eta fruta edo barazkien asalak hartze dutez, eta arpitik pasatze dutez horren. Masaje bat emoten dut arpeizen, ez da jakingo zuen, baina hor dauz vitamina gehienak, eta jateaz gain, asalantzako oso onak die. Eta adibidez, bananarekin eite hotena da,
bananari azalak entzerakoan edo platanoari hortzetatik pasetan dut. Bakizu zeba? Kristonon nadalako hortzentzako batez be hortzak zuritzen da bezalako. Eta maite dut horrelako gauzak eitia. A ber, hauek mitok dira edo zuk nabaritzezu desberdintasun? A ber, hori nire aitek erakutzizte eta nik bai nabaritzu eta purbet. Nik kiubi llegaz beba itxeot, kiubi azala arpitxi paseu. Karo, esken vitamina di, ez dago guzuz ez da izan. Kiubi azalak? Baina esfoliatuko zeitu horrek. Ez. Hor pepitxek ez dira gilditzen. Barrukaldetik, Barrukaldien dira. Broma zan, baina, bueno. Bai? Nik oso zer ikusi, Vale. Eina probie. Alare, platanoa hortzetan igurtzean horrek ez dakit zurituko duen, baina gero garbitu beharko dituzu, ez? Bestela fruktosa guztia hortzetan. Hori... Fruktosi ebeuna da. Hortzentzako? Bai. Ui. Zaguenekin. Ez dakit banik. Utsi oso gaixai. Euskal Herri osoko... Zure maite dut prestatu zu, Juri? Baina, honek ez okarrazio gehiago zure maite dut. Baina, letran zaino. Vale, ba, orduan nerea esango, Etxingo du, venga, etxingo du. Etxingo du. Lurdean etzan da, goruntz begira, Gaur goizean, nire maite duta prestatzen ari nintzela, edo pentsatzen ari nintzela, konturatu naiz, lurrean etzan da, goruntz begira, jarri dudala, eta ostras, hau solotan beleren amaren besoetanen zati bada. Baina nik maite dut, momentu hori non larre batean, edo non maite etzan da zauden, eta gainean, zerua albalin bada oskarbi edo urdin xamar dagoenean, ostoak mugitzen direna, eta batean zure perspektiba eta zure plano subjetibo hori ez, baden ostoen mugimendua, haizea, eta, bai, larmatean piraguan nebilela, daukinon aukera hola iskin batean geratu etzan, eta gozatu non zerura begira orostak mugitzen ziala, nahiko eguaize beroa zegon, eta... Eta aujetak kosatzen ari zara? Bai, pixkat aujeta, ozkat, Hau, bai, ere entrenatzaileari komentatu behar diot. Etxan niz, aujeta ozkat, eta ez da egitzanik, zoraite egin behar dugun honekin. Eta, zure maite dutago, Juri? Nik maite ditut abestiak bidaltzen dizkizuten pertsonak, ze gau resnatu naiz, eta mezu bat neukan, lagun batena, esan ez bida, abesti berri hau, zukin goatu naiz abesti hau entzun detenen, hasi que entzun. Eta za abesti zan, jakin dezakegu? Bai, bazan Iker Laurobaren bideoklip eta abesti berria. Bueno. Gure Iker, bakizamen asko maite dugula, saio hontan, Iker Lauroba. Eta Iker Laurobak... Eta streaminez ikusten gaitu zuenok, bideoari ikusiko duzu. Imanol González Gurrutxaga, gure kolaboratzaile izan zen zinemaldian zehar, eta saionen lagun ere badan oski, eta berak zuzendu du. Non dago zulertzeko behar den iztegia, non duzu eraikitako ametsa botatzeko. Amildegia da berria eta nebuzarra, lausoa da bien arteko marra, desekusak amila historio, aitzakiari ez uradario, gezurra darizu. Bapatean sutea piztu zaigu eraikinean, bitartean zukatu beltza laztantzen magalean. Eta ni itzali nahian urbasoaz, zu berriz kea ikusita bazoaz. Eta bazoaz, da berria eta nebuzarra,
Lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio, aitzakiari ez urragario, etxeako telari dudi orain, eta ni mandataria propina zain, oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zaitalde hotza. Zeio kolorea gure estatzea. Ezaztu, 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 ezaztu. Da berria eta negu zarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio. Bueno, guk olako proiektuetaz gozatzeko jende asko kite lana, eta orduan izenak esango ditut, aprobetxatukoet. Ze ondo, bakizu Iker idazten ebilela galdetzen. Aktoreak, Miren Arrieta eta Koldo Olabarri. Zuzendaritza eta egidoia, Imanol González Gurrutxaga. Argazki zuzendaria eta muntaia, Nestor Urbieta. Arte zuzendaria, Iratxe Reparaz. Kamera laguntzaia eta kolorea, Ibai Mielgo. Eta produkzioa, Korima Films eta IGG ekoizpenak. Lan hona egin du Imanol González Gurrutxagak bideokliparekin eta gainera, zorioneko datetan dabil, nigandik bere film labur berriak, aipatu genuen, zinemaldiaren aste hartan, bigarren denboraldi honen, bigarren kafearen bigarren denboraldiaren lehen astean zinema kritikari gisa izan genuen eta Imanol, eta aipatu genuen, zai ginela, jakiteko, zinebi, Bilboko zinema jaialdiak onartzen zuen, eta bertan izango da, bertoko begiradak sailean, Aitziber Garmendia, Jose Ramon Soroiz eta Elena Irureta protagonista dituen Gurrutxagaren bigarren film labur honek, lan ederra, zinez, eta esango nuke baita bideokliponekin egin duena. Baina hortik arago, iruditzen zait, Iker Lauroba ze guapo da hon. Gaztetu bat, baina ez bakarrik fizikoki musikalki ere. Nik musikalki ikusi dut Iker Lauroba ez da gitu, egin dela markada bateko Iker Laurobatik gertz ikusi dut. Laurobaren sonoridade eta bateria pixu horiek ikusi ditut. Ez dakit, ez que igual kibuia igortziu egitik. Iker oso gazte dago kibuirik gabe ere, baina musikalki, bai, beste, bakarkako ibilbideariekin aurreko garaietara edo, gehiago gogoratu dit, eta kantu oso ederra iruditu zait. Beraz, gorazu Iker Lauroba, eta zorionak zuri ere, Imanol González Gurrutxaga, bi arrazoi hoiengatik, gertatu dalako, gertatu beharrekoa, eta azkenean lanak sari izaten duen. Eta gaur Iker Lauroba kursalean izango da. Eta bihar, eta atzo, eta Izarorekin ariko da, bertan, Garazi Isnaola, Txiki, Xabi Zeberio. Xabi ez dago? Nik Xabi atzon nun ikusi, nik uste nun baietz. Ez que uste dagoela... Egia! Konfinatuz. Eta David Gorospe baterian, hori bai. Eta beste sorpresarik egon zen, Izaro, kontatu gozu Goiuri Izarori buruz, zerbait? Zehatzo, Goiuri egon zen, Izarok emango dituen edo ematen ari den kontzertu sorta historiko hauetako batzutan, zehatik historikoak 3 egunetan jarraian kursalean bizitzen egote hori eta 3 egunetan kontzertu bikoitzak emate hori. 4 egunetan. 4 egunetan 6. Atzo hasi izan eta azkenen da azkenekoa. Bi bat nola izango da Goiuri kontigu? Da, a ber, atzo egon zian 2. Atzo hasi zian eta egon zian 2. Gero daukagu gaur bat, daukagu beste bat etzi, eta 2, 28. Guztira, 6. Hor... abeslari famatuek Las Vegasen iten duten bezala residentziak Las Vegasetik atera gabe hor kasino baten, berdin, baino kursalen. Eta... kursaleko kontzertu hauek badute historia bat atzetik. Badutela. Luze xamarari da izaten erditzea. Bai, diska atea zan urtarria bukaera, otsaia hasiera okerrez banago, eta kursaleko kontzertuak izan bertzun martxoak 21.
salgai jarri zian sarrerak, eta 6 bukatu zian. Orduan jarri zuten, bigarren fetxa bat. Oso artista gutxik lortu dutela kursal 2 aldiz betetzea, badakigu hor Benito Lertxundik lortu zula, baina uste dugu ez zula beste inork lortu. Izarrok noski, baina Izarro eta Benitoz gain, uste dugu inorrek ez zula lortu. Baina, 2 egunetan dena saltzea. Hoi da. 2 egunetan aritzea bai gertatu da, ez? 2 egunetan aritzea oso gutxik baita. Betuzta morlak egin zuela horrelako bat, dena saldu gabe, Fitok. Fitok dena saldu gabe baita. Fitok gira akustikoa egin zuenean, antzokietako gira egin zuenean. Hoi da. Baina bi horiek baita sarrera guztik saldu gabe. Bai, gogoan dut, ni bi horietan egon danakoa naiz, eta eserleku libreak zauden, bai, ez zauden beteta. Hoi da, Izarrokin ez, Bueno, atzo bai, zoritxarrez. Atzo bai, baina bueno. Ordu noi, komentatzen genuen bezala, martxoko 21 eta 22 izan behar zuten kontzertuk, bai, iritsi zan pandemia, eta orduan erabaki zuten martxon, kontzertuiek izango ziala maiatzak 19 eta maiatzako gehi, guk martxon pentsatzen genuen, bueno, hau maiatzako ja dena konponduta dago. Ba ez, apirilen berriz, atzeratuta. Urriako 27 eta 28. Iraia iritsi zan, eta bueno, urriako 27 eta 28 zienak, ingoiteu 4 kontzertutan, 2 kontzertu, jende gehiegi, orduan 4 kontzertu. Eta duela 6 egun berriro, sarrera guztiak itzuli, eta berriro salgai jarri, 6 kontzertu eman behar izan ditu. Bueno, bat zana, orain 6 dia. Eromena. Caluroso, después de un invierno muy largo, nos despedimos de su vida entera, su vida entera, su vida entera, de su vida entera, su vida. Animatu zaigu goiuri bapatean, Mikroerik ita zegoen, beste bazen un, Playback hori inbeharrean, nola... Abestean Izarro jutziko jo. Idea hona da. Eta Ikerri eta Garaziri, abeste dute hola pixkat kontzertun. Eta kontzertuan orduan boskotean edo badaude pertsonaia gigarriak, badaude, baina zen nahi dena kontatzea. Zerbait gehiago nik jakin nahi dut. Sarrera daukanak, itxoin, spoilerrik nahi ez duenak eta gaurko, biharko, urrengo kontzertuarako sarrera duenak, ez dezala beste irratirik sintonizatu, baina momentu batean volumena pixka jetxi, edo ez dakit, edo urrondo pixka mobile, edo tapatu belarriak, baina nik adiez ez ditut sarrerak eta nahi entzun ze gertatzen ari da. Bale, kresala deituriko laukotea, izan hor biolinakin, eta arizko eze instrumentu batzukin, eta ze polilla mesedez, oso polilla gatu zen, eta ja kontzertua da oso berezia, oso desberdina horreko Izarron kontzertukin konparatu ezkeo. Da hor, Izarro, Mateo damakizkila 20 urte industria hontan. Hor dago, arropa askoz gehiago landu dute, Madrid Manso izeneko diseinatzaile batek egin dizkio hor soinekoak eta topak eta galtzak, eta hor momentu batzutan Izarro desagertzen da eta azaltzen da berriz arropa ezberdinakin, oso guapa denakin. Jute bali bazate kontatuko izue anekdotan bat, dola sujetadoreakin, dola razionatuta, baina nik ez da kontatuko, beha kontatuko. Eta argi aldetik baita, marabili, gure maia behiteak esango luken bezala, marabili, argi aldetik eta soinu aldetik eta banda ere bai oso ondo dago, eta oso guapo, eta ze ondo dena. Dena ondo ez, segurtasun distantziak eta mantentzeko, maskarillak inoen behar da kontzertun, eta xerlekutan, zue xeitzeza, eta ezkerreta ez daukazu inor, eta eskuita ez daukazu inor. Orduan, Gute bali batzea hola zure bikoteakin, xirrikiteko pixka gaizki. Baina, intimidade asko ez dago, ez? Hainbeste utxune egon da. Ja, pixkat luzatzen zu eskua eta saiatzen zea, baina pixkat... Baina, ezer ez da berdina. Xirrikita juten zeate kontzertutara batzutan? Ez, baina batzutan hor badaude abesti batzuk... Ja. Bai, ez etan galdera. Aske sentitu. Ani kuadriak ikunitzen, Baina, tira, ez da barazorik. Vale. Jundenak. Bueno, zaude sarrerak, baina jun izan ikustea. Nik beste galdera badaukat. Kontzertu batera, horrelako kontzertu batera, afalduta, afaldua joaten zarete. Eta horrela izategotan eta bikotearekin, edo bikote ez denetan agertzen den horbaitekin xirrik egiteko intentzioa bat dezue, pentsatzen dezuelen agozte jaten dezuen? Bai. Bai.
Bai, dena pentsatuta eman berda. Eta aprobetxatu nahi dut, Izaro ida idazten, esateko, asteazkenerako sarrerak dituzuenak, asteazkeneko kontzertua da 9:30, baina ziurrenik aldatu egingo da ordutegia, ze badakizue Inigo hain deprimituta daukan tokedeka honek, erabingo diola baita kontzertuei, orduan ziurrenik ordutegia aurreratu ingo, orduan sarrerak bali bauzkazu asteazkeneako, adibidez nik badauzkatela berriz joteko asteazkenen, Adi, Izaroren sareetara, guk ere hemen jarraipena egingo dugu, ze iruditzen zaigu benetan egoera historikoa ari dela bizitzen, kontzertu hauekin, izan COVID-aren eraginez eta izan saldu diren sarrera pilengatik eta Izarok duen jarraitzaile mordoarengatik, kursalen une historikoa ari dira bizitzen. Eta nahi goiurik ez dit guztiz argi esan, jaten duenean kontzertu baten aurretik xirriak egiteko intentzioarekin, kontuan izaten duen ze jaten duen ez, baina niretzat garrantzitsua da, ze laister gurekin izango dugu Elisabet Olaskoa gain zuzen ere horri buruz hitz egiteko. Akien hauen gaitasun kitzikatzaile edo afrodisiakoari buruz, eta ea benetan kontuan izan beharreko zerbait dugunala, ez? Hori segituan. De colar fuego este mundo enfermito, ay. Como un cangrejo caminando del revés, sal del camino y te regalaré mis pies. Siempre te lo cuento y nunca te lo digo. El mundo está muy loco, el cielo nos espera y brillará con tu sonrisa mañanera. La luna sabe a poco, tú eres mucho más cañera. Si tú eres caña, tus ojos son el cebo y yo me agarro fuerte porque solo no me atrevo. Y a veces tengo miedo, a veces me confundo. Saltaremos del abismo más profundo, aprenderé a volar allá donde nada vaya a importar. Bueno, elikagai afrodisiakoek historian zehar ere izan dute halako garrantzia, eta hainbat momentutan ere sinismenak eta joerak aldatzen joan dira, goiuri. Hombre, bida, adibidez, Juan T. Nei Ching, harrapazak, deituriko Kristo aurreko 2006 testu mediku txinatar batek dio, Txinako enperadoreak 1200 emakumerekin oheratu aurretik 22 osagai zituen pozio afrodisiakoa edaten zuela. Egun baten edo zela? Ez dakigu. Ez da giza, ez da potolatu ziren, Jan, komo Casanovak 50 ostra gozaltzen omen zituen. Eta 50 ostrekin, ez dakinik, esatute ostrak afrodisiakoak direla. 50ekin gertaliteke egun batzutan ezertarako gogorik eta indarrik ez izatea ere. Kristo Perrileri emango zion bideo horrek. Batzutan ez. Baina gutxiagokin ere batzutan gertatzen da. Bueno, antzinako egiptoarrek baita krokodiloaren bihotzarekin egindako nasketa bat igurtzen zuten zakilean. Pinio filosofo grekoak esan zuen mandrakearen erroak potentzia sexuala handitzen zuela emakumearen genitalen antza duelako. Eta antzinako txinatarrek animalien sexu organoak jaten zituzten, potentzia gehiago izateko. Erromatarrek batzuetan gizon gazteen semena konsumitzen zuten gazteen gizontasuna lortzeko asmoz. Eta itxaskiak, batez ere ostrak aipatu dugun bezala, afrodisiako gisa gurtu izan dira mendeetan zehar, neurri batean itxasaparrean jaiotako Afroditarekin duten loturagatik. Eta konturatuko zen entzulea dagoeneko historia ere erreparatu eta jaki afrodisiakoi erreparatzen badiogu, genero kontuak ere historiak ez ditela inoiz gehiegi hartu kontuan, eta beti gizonen, zakilen eta gure organo genitalen baitan egituratu direla. Gauza hauek, baina ez beti, durian munduko fruta usaintxuenetako bat afrodisiakoen zerrendako buru da, ego Asiako egoekialdean. Beraz, batzutan badira, bueno, gizaki oro kontuan hartzen duten planteamendu afrodisiakoak. Eta kasu martzu, deiturikoa, gazta ustela ere esaten zaiona, zizares josea dagona, afrodisiakoa omen da Sardinian. Ez dakit, baina Elisabet Olaskoak kontatu beharko digu, zer diren afrodisiakoak, benetazkoak diren, benetan gertatzen den hau, benetan gugan eragina duten, ez duten, arratsaldeon, eta ongi etorri, Elisabet. Arratsaldeon. Hau galdera, Baita ere, badakizu, dara bezala, sinisten dunarentzat, izango dira afrodisiakoak, eta beste batzuentzat, esaten zuten Grezian, aintzinan,
letxuga zala afrodisiako nagusia. Ara? Ba, beitu, ez dakit nik, hemen Euskal Herrian letxuga asko jaten dugu, eta ez daukagu fama handia. Bakizu zein dan arazoa? Gero eta zoritxarrez poltsako letxuga sasi industrial hoietakoa konsumitzen ditugula. Horrek ezin du indarrik ez. Gogorik ez ezerreki ez. Uste dut asko, baitare ekologikoak eta etxekoak Bai. konsumitzen dugu. Baina nik uste, baina hoiei bai egingo dizue letxuga kulamentua, ezta? Ez dakizu. Bueno, esan dabe, tomatea jatiko bai espermatozoideak, hori, espermatozoide dago ukitzi, Sortzen duela. Sortzen da, bezala, Sortzen Jesus. duela. A ber, baina hau ez da bat ere Tomatie. romantikoa, ez? Bida, marrubiak txokolateakin prestatu dizkizut. Bueno, bale. Baina, hola, letxuga osto batzuk daude mai gainen, ez da oso romantikoa. Ja, bueno, esaten dute pinak adibidez, semenaren zaporea eta gozatzen duela. Ara? Bueno, esaten dute. Bueno. Nosk esaten du. Hori gainera uste dute zine pornoaren mito horietako bat dela. Pinarena eta... Bueno, pornoa zitziko dugu beste egun batean. Beste egun batean. Bai, zentratu gire zen, a ber. Beste egun batean. Elikagai afroditxekoak, Elisabete, kontatu iguzu. Ba, bueno, beitu, ez dakit, badakizue esaten dutela baita ere, garrantzitsua dela, ez? Jaten duguna, ondo egoteko, osasuntxu egoteko, eta, bueno, propiedade asko dute egia da, eta... bai itxasoko produktu batzuk aipatu dituzuen bezala, baina barazkiak, frutak, azalarako, eta hortzetarako. Saunipa. Ba, bueno, suposatzen da, afrodisiakoak direla elikagai batzuk, serotonina asko dutelako. Eta serotonina da hormona bat, posa eta umorea, umore ona eta postasunan laguntzen duna. Ordu, bueno, posibalin bagaude, bagia beste gauzetako baitare gogo gehiago daukagu, bizitzeko, ondo pasatzeko, disfrutatzeko. Eta baita ere, serotoninak egiten duna da, odola, arindu, eta gure gorputzetik baita ere ondo bidaiatzeko. Eta, bueno, badakizue gizonen kasuan, hori baita ere nahiko garrantzitsua da, batez ere sakila tentetzeko. Ez dauka... esurrik, eta hori tentetzen denean odolarekin egiten da, eta zirkulazio aparatu hori ondo jutea garrantzitsua da. Orduan, produktu batzuk egia da, badaukatela serotonina beste batzuk baino gehiago. Eta, egun hauetan ere bai, agertu izan dira hemendik olako elikagai batzuk, ez? Berari gustatzen zitzaion... Kurkuma usatzen. Eta olakoak kurkuma, ginseng, nuez moscada, kanela, kanelana egia da. Bueno, arratsalde honen horate ez daitugula agurtu. Eta, bai, uste dut gero txakurren usaimenaren inguruan hitz egin behar dugula, eta norak ere garatu du empatia usaimena, hemen gai interesgarria dator gaur, eta lentxeago etorriko naiz afrodisiakoen inguruan aritzera. Dena ez dut kontatu suposatu egiten dut, ez da egit. Aizu, gero aprobetxatu ezakeu, behaien maite dutak komentatzen dizkiguten, ze torria lauetako, baina nik ez dituten zuen hemen maite dutak. Egia da, ez ditelako galdetu. Inigo, nuntz zaude? Deprimiluta. Eski juntzen nahi du ja. Begira, ni maite dut txipiroiak. Ara? Baina... Txipiroiak afrodisiakoak dira? Freskoak, batez ere nik hartzen ditudanak. Juten naizen... Arrantzatzen dituzu? Bai. Juten naiz motoran eta harrapatzen ditu txipiroiak, eta bueno, freskoak, oiek goxo goxuek. Jakizu gauza bat, hemen ere oso txipiro izaleak garela. Bai, beraz... Ontxoak ere bai, ez? Bai, ontxo izaleak ere bai. Pentsa, ontxo batzuk eta txipiri batzuk ekartzen badituzu, gainontzekoa gure esku. Ya está. Zukardoa jarrita. Ez da, prestatu ere egingo ditugu nahi badezu, Arazo da guain ezin deula jun naparraldea ontxo bila. Bueno, uste azte buru hontan eroi diela dozena batzuk isun. Gipuzkoatik Naparrorako muga ontxo bila pasa dutelako. Bai, gu baserria Nafarroan daukagu, eta orain ezin gehiagun. Orduan, pena. Bueno, baina ingo gu afari afrodisiako bat, txipiroiekaz, eta ardoagaz. Orain txipiroiekara. Nik gauza bat onartu behar dizuet. Niri asko afaldu eta asko bazkalosteko momentu horiek ez zaizkitain onak egiten.
afrodisiakoagoa da niretzat. Ez da egit gozez, baina bai, hola tripa bete-beteta ez dagoen horietan. Ui, lehen aipatu deun Nora pelikulan, hor badago momentu bat oso polita, bueno, ez da spoilerra, ez. Ez neska. Bueno, Nora dago mutil batekin, eta horra idia... Nora pelikulakoa, ez Nora oteiz ez. Bueno, Nora, ez daki. Nora pelikulako anepikaza, zorionak anepikaza. Gaur bere urte betetzeak, zorion dugu, bai? Nora dago mutil batekin, eta hor asteia baiet ez, eta Norak esate jo, ai, goza daukat eta Nikola ezin dut. Eta nik pentsatu nuen, zen ondo irudikatuta... Sentitu zen. Errealitatea daun pelikula hontan, zenbat egi pelikula hontan. Bai, nik ikaragarezko gozearekin ez, baino asko janda ere. Nik ustat gogoa dauzenien gozi eta danak astu jendiela. Eta listo. Ez baina bia da gehiagi jate balin batzu, gero... Ja, igual, ja. Pisutxu sentitzea eta... Baita batez ere gehiagi jan gauez, ja, nekea, asko jan... Ja, bazkalosten igual... Bazkalosteko siestan igual errexago beti. Eso. Bueno, ez dakit. Niko kontatzen dut, igual norbaitek sentitzen du ere bere burua irudikatuta, zuk anepikazarekin sentitu zenuen bezala. Eizu ikusten bat zure burua irudikatuta, WhatsAppak, hemen? 6 zazpi pipos lau zortzi lau telefonoan, goiurik orainik ikasi ez duen zenbaki hortan, bidali 6 zazpi pipos lau zortzi lau edo sare sozialen bitartez, aipatu izkiguzue, zuen, jaki afrodisiako gustokoenak, kutionenak, zerk laguntzen du, zuen, ez dakit, sexu gozean, edo sexualitaterako grin hortan, edo zerk ez, edo nahi dezuena, kontatu, hortarako dela, zer, goiurik. Ez nik esan bardun netzako adibidez, ardoa, pixkat badala afrodisiako, baina gero esateute alkohola txarra dala... Bere puntu, bere neurri zen. Nei da diez Rona egiten zait oso afrodisiakoa. Bezala, edo goze zegotea bezala. Hemen, dana neurrian inbea. Dana neurrian, Nei, Rona. Egite zait afrodisiakoa. Ronarekin ondo. Zate zait, bai. Eta askotan hartzezu, Rona. Zoritxarrez behar nukena baino gehiago agian. Japa. Bai. Bueno, hor daude batzuk. Frutak, itxaskiak, eta nik uste dut, horiek direla famatuenak, ez? Eta adibidez frutan itxurak dauka burbet afrodisiako kutxu bebai emote dutzu, ez? Berari adibidez papaya, ez? Papaya dauka bere itxura hau vaginarena. Eta ez dakit, visualki ere afrodisiakoak izan aldien. Ez dakit zulen esan ez banana azala hortzetan igurtzen zenuela, ez dakit nola iritsi nahi duzu. Baina banana baitare bere formagatik. Horregatik galdetzen diot. Nire ikasle asko esaten didate. Urrengo egunean, zergatik ez duzu ekarri kondoia eta platano bat eta jartzen diozu kondoia platanoari. Behitu ze ondo irudikatzen duten platanoa. Hor bai daude, fruta asko, marrubia, sandia, kolore gorriagatik erlazionatzen dira afrodisiakoarekin. Zulen esan duzu txokolatea marrubiarekin. Baitare kolorea gorria pasioarekin eta inbarrarekin eta erlazionatzen dalako, ez? Orduan, beste askok formagatik. Formarekin baita ere, atopatzen dugunean, genitalaren forma, dirudi erakarri egiten digula, eta gure fantasia pizten dala, eta orduan, ez, eragina daukala. Hor adibidez, platano aparte, edo papaya aparte, ez, mejilloiak muskuluak, ez, edo daukate, mejilloia da, nik uste dut, kriston itxura daukana, aluarekin. Orduan, eta ostrak ez, baitare daukate hor. Alu forma ezberdinak. Bueno, alu forma... Ezberdinak ez? Hori da, noski danak dira ezberdinak, gure alua danak dira ezberdinak, baina, irudikatzen da ez, horrekin. Orduan, askoz gehiago dala, bisuala eta guk egiten duguna, psikologikoki, benetan daukan propiedadea baino. Bestela baitari kanela, zema kanela jaten dugu. Efektu egiteko gure gorputzean egoteko, ez da erreala printzipioz, elikagai hauek afrodisiakoa direnik, eragina zuzena dutenak, gure desioa, gure libidoa pizteko.
Baina, bueno, ilusioa egiten badigu pentsatzea, jarraitu dezagun pentsatzen, eta prestatzen txokolatea marrubiekin, eta pasatzen dugu momentu hona, ja bakarri prestatzen eta pentsatzen efektu egingo digula, baina efektu egiten digu. Ez, efektu placebo hori, ez? Ezu frantsesak oso, bueno, ez dakit mito da, baina sexualak edo sexuzaleak dira, eta ostra eta mejilloi asko jate dituzte. Igual, egia da. Afroditxako diala janari diek. Ez da nik frantzesak oso, estadistikoki bada... Ez dira frantsesakola sensualak. Estadistikoki ez dakit baino badago, ez? Mitifikatuta hori pixka bat, ez? Eskerrik asko Nora. Bai, munduko maitaleo bien ari. Hoi esate dute, Eskate. Jarri jetem. Badakizu sexualitatearekin mito asko dago. Hori da gauza. Hori da, horregatik etortzea, Elisabet Olaskoaga, Eskerrak. gurera. Frantzesen rollo hau gainera ez da pixkat heteronormatiboa. Beti ez da irudikatzen frantzes maitalea, frantzes gizon, erromantiko rollo edo giro hortan. Ez hori italiarrak dira. Italiarrak bai, izkuntzagatik dena, bai. Frantzesak esaten dugunean nik biok irudikatzen ditut. Claro, nik bai, frantzesak emakumetan egiten agertzen nire bai, eh? Bitu Carla Bruni. Pida. Paris bezala irudikatzen da, ez? Matasunari iria, eta beste batzuk esango dute Roma, ez dakit, baina... Ez, Paris. Paris da maitasunaren iria. Eta Roma argiaren iria, baina Paris maitasunaren iria. Bueno, argiaren iria, segun zinek irudikatzen duen. Woody Allenen pelikulan Roma oso harrara ikusten da. Donostia bezala, Donostia mediterrani hori ikusten da. Bueno, beraz, frantzesak, ondo, vale. Frantzesak maitale honenak, italiarrak, zer dute italiarrek? Maitale honak baita? Baitare. Euskaldunak beti gaizki, ez? Ez, Euskaldunak oso ondo. Ez? Inork ez du esan, ez? Ez, baina hor, bazegoen... Zu bakarrik gaizan. Bazegoen esaldi bat zoritxarraz gehiagi edatu zena, eta honi beti nahiko kontra egon nintzana, Euskal Herrian ez dela arrua jotzen. Miraria dala ligatzea. Hori esaten dute. Orduan. Eta gazta bai bada afrodisiakoa, ez? Gazta, ez? Bitxo frantzesak gazta asko jaten da bien. Bida. Gero hor, txokolatea adibidez, ez? Baitare askotan entzun dugu, energia estra bat, ez, ematen dulako, azukrea, joi pixka blokagunean, energia pixkat ematen digu, umeen kasuan argi dago, ez, txokolata dara juten dira, eta egun hortan gero ezin dute lorik egin. Gaude, ez, azukrearekin, energia estra hori baita ere, gian, hoean ematen badu, asko sobeto. Asko sobeto. Baina, bueno, afrodisiakoa baino gehiago nik uste dut, bueno, euskal apretidade batzuk, baina kantidadea nik uste dut neurtu behar dela, eta ez dut oso argi zenbat txokolatea jan behar den. Eta zenbat eta baltzagoa hobeto, ez? Ze berez igual azukrea, baino gehiago berez kakaoa da, nik uste dut afrodisiakoagoa. Bueno, niri bentsat, txokolate bentsa gustatzen. Niri ere, bai. Eta osasuntxuena ere, eta elikadura ikuspegitik interesgarriena ere, ez? Eta afrodisiakoagoa beba da. Bai, nik ere, ala uste, ez nea bentsat ez dut oso afrodisiako ikusten. Adibidez, emakume askok, ez? Hilerokoa jetxi behar zailunean, edo hilerokoa jisten denean, emakume asko komentatzen dute, ez? Txokolatea jateko gogua, eskatzen dula, ez? Gorputza, azukrea, eta... Orduan, zer egiten du eta beharra dauka gorputza, ez? Baita ere, azukrea kantidade neurri batean jatea, komenigarria da. Igual sexu behar gehiago daukagulako eta horrek gure sexu rina edo gogoa apurua tapatzen daudelako, izan like. Igual fertilago gaudelako sexu gehiago dauzkagu, orduan sexua auki ezin dugu, nok edo momentu horretan ezin baduzu, horren ordez. Ordezko, ez? Hori esaten. Ordez, baina afrodisiakoa ordezkoa da? Edo... Txokolatearekin bai esaten da, osea, egina dauden esango jori, barkatu. Kriston kakaoa izate botatzen. Ego ze, txokolatearen adela, eginda dauden esaldi horietako bat, frantzesak maitale honak dira, bezalakoxea. Eta da, txokolatea
Baina, espainolez asko esaten da. Bai. El chocolate sustitutivo del sexo. Hori askotan entzun dugu. Eta gauzak askotan entzuten digutenan, batzutan barneratu ere egiten dira. Txokolateak berez, serotonina, garuneko serotonina kopuruak areagotzen ditu. Eta baditu beste kualidade batzuk, kafeinarekin edo kafeinaren antzeko efektuare sortzen du. Bai, honekin lotuta, serotoninara esan duzu, ez? Elikagaien aldetik ezakit, baina egia da adibidez, txakurrekin, bai egiten direla dieta bereziak serotonina gehiago sortzeko, beraien ongizatea onditzeko arazoak dituztenean, ez? Orduan sexuarekin edo afrodisiakoak baldin badira eta zainketa bat egiten baldin badegu hortan, nolabait ere eragin bat izango du, ez? Hori da, baina gero, ez dakit, neri etortzen bazait emakume bat konsultara desio falta daukalako, zer, Raxa, txokolatea jan, neska, eta listo bukatu da. Osea, ja desioa pizten da. Hombre, gauza gehiagorekin egiko dut ikusia. Azkenean da lagungarri bat agian, ez? Baina... Hori da, ez dut uste lagungarria denik. Ezagutzen ditut emakumeak txokolate asko gaten dutenik eta gogo gutxi dutenak, orduan. Eta ez da sustitutoa. Hortan behintzan ni ados, nik ez dut uste, ez zer denik sexuaren ordezko. Zure buruari plazarra ematea, ez denik, noski. Hortik aurrerakoak, akaso norbait asetuko du gauzatek edo besteak. Baina hori, nik uste, ansietatearekin lotuta badagoela, ez? Ansitatearen aurrean asko jateak ere aseten gaitu. Nintzen momentu hortan edo. Baina ordezko, ze pena gainera sexuaren ordezko baleude, ez? Ordezkak baleude. Ez? Bueno, edo akaso, ez? Akaso. Sexuak ez teko parerik. Ez. Bueno, bai. Bai? Maskariak entzea etxaiatzen zaren. Bai. Hori bai da momento sexuala, Bueno, ni eitu naiz irakurtzen, eta nik pentsatzen nun, ez dia oso afrodisiakoa zala, ze nik entzun da neukan, vitamina B asko daukala, eta vitamina B testosterona susatzeula, baina irakurtzen eitu naiz, eta irakurret mitoa dela, eta ez dia ez dela batera afrodisiakoa. Esaten zuten gainera, ez dia zala afrodisiakoa emakumearentzat. Pikoa bezala, baita ere. Baina, esaten dut, nik behintzat ez dut sinisten. Osea, hor, edo beste ikerketa bat egin behar zan, ze kantidadea eta nola beste elikagaien artean nola egin behar dozuna ondo sartzeko gorputzean eta efektua egiteko, baina nik ez dut uste. Uste dut ondo elikatu behar garela, denetari jan behar dala, baina ez dut uste ezer afrodisiakoa denik, desioa edo libidoa igotzeko eta pizteko. Bestela oso erraza izan da. Kanela pixkat botan. Beno, Mahalia Jackson entzuten ari gara, aspaldi gainera entzuten ari ginen, New Orleansen jaio zen gaurko egunez, Louisianan gospelaren erregina, bere musika estiloko ordezkari indartsuena, eta 1972an hilaurretik disko eta lan mordo utzi zituena. Eta hau, zuzeneko bat, aski ezaguna den kantu batena, When the Saints Go Marching In. Eta aurrera egingo dugu, hain zuzen ere, beste gaur urte betetzea duen musikari batekin, estatu batuetatik Brasilera, Milton Nascimento, Rio de Janeiron, jaio zen gaurko egunez samba, abeslari eta konposatzailea aski ezaguna, eta ziurrenik estilo hontan Brasilek eman duen artista, ezagunenetakoa, Quem sabe hizo quer dizer amor. Ez da norbait portugues ez edo, gizan? Barkatu. Anelizegi behar dugu. Mikrofonoak entzea zu beti. Anelizegi, kanpotiarra? Bai. Beako daki portuguesa? Horentxe galetuko diogu, beste audio WhatsApp bat egingo dugu? Venga, galetu. Primeran. Galetu. Igual norbait egulertzen zenuten, nahiko antzekoa zen, baina tira, zuzeneko audio WhatsApp hortan, zuzenean, Anelizegi, kanpotiarrak tartiko gure kolaboratzaileari galdetzen diegu, Quem sabe hizo quer dizer amor. Milton Nascimentoren kantu honek zer esan nahi du izen buruak. Horixe da gure galderan, Hala, animo, muxu bat. Estrada de fazer o sonho acontecer. Beraz, Elisabete Olaskoaga, badirudi, zientziak ez duela aurkitu elikagai eta sexu goze edo gogoaren arteko lotura zehatzik. Akaso, bai esan dezakeguna da, gure buruan
elikagai batzuk, edari batzuk, joera batzuk, ez dakin nona faltzeak, bistak, horrelako gauzek bai, kitzikatzen dutela gure gorputza, bai estimulatzen gaituztela, baina ez janari batek edo besteak. Dirudi ezetz. Zientifikoki ez dago demostratua. Nahi kitzikatu hitzak, kitzikatzen hau. Berriz mikrofonoak endu diazu? Ez da egia. Bale. Mikroak beti geizten ditut musika igotzen dudanean. Markatu. Bueno, ala ere, nola oso goza personaloan, zuek badezue jakirik, izan psikologikoki, izan sugestioagatik, naiz eta ez izan zientifikoki edo digestibo biologikoki edo ez dakiz zer, halako predisposizioa sortzen dizuen? Bai, niri txokolate baltzak. Txokolate baltzak eta zitrikoak bai. Mandarinak eta naranjoak. Momentu honetan nia edo zer. Gazat, esan dizuet, Rafa Gorrotxategi entzuten ari balin mazara, presatu behar duzu gabon hauetarako naranja mandarina eta txokolate beltzeko turroi bat. Eta Faribak gabonak ederki pasako ditu. Konpaino honean. Bai. Zurigo Juri, batematek erakarte zaitu? Nei Tolosako Ama Tabernako gaztatartak. Uste Javi Rivero hortxe daukagula. Iruditzen zaitu lehentxe pasadela. Eta esan dut ardoak. Eta ardoak. Baina gaztatartak bere hortan edo gaztatarta hola urtu xamar ateratzen dutenean. Olaxe. Hola piko puntatik gazta dariola. Eske beti hola ateratzete. Beti ez? Bueno. Nei bai. Eski superpro, zea. Zuri nora oteiza, jakiren batek, produkturen batek, ematen dizuela gogo berezirik? Nien itzan pentsatzen jakian eta momentuan. Bai. Eta nahi marrubik natakin eta jolasa sortzea horrekin, bai, gustatzen zait. Zuri Elisabet Olaskoaga, zerbaitek esan diguzu ez duzula hortan sinisten eta egia da ez dagoela, badirudi zientifikoki inongo loturarik, baino, sugestioan, psikologikoki zerbaitek zaten dizku? Bai, neri txampaina. Knocked out! Kaba ere bai, Kabarekin ere moldatzen zara ez da? Bai, osea, bata edo bestia. Hau da, erderaz esatean bezala hay clases de gente y gente con clase. Nik gauzat esango dizuet, prestatzen badu norbaitek menu bat, non aurretik txokolate pixka bat dagoen, ondoren marrubiak natakin, ondoren gaztatarta ama jatetxeko eta guzti horrentzako txampaina, ondo ez, bastante ondo. Eta zuk? Nik ondoren rona, behar dut. Eta azeitunak? Ez, azeitunak ez bateria afrodisiakoak egiten. Azeitunen maitale amorratua naiz. Bale. Iaia egunero jango nituzke azeitunak, baina afrodisiakoak ez ezkite egiten. Bale. Zuk azeitunatzuk sartuko zenituzke, txokolate beltza marrubiak natakin eta gaztatarta duen menu batean. Nik ez, baina zuk irratxe gondan esan dezu, noiz azeituduna zalea zehala. Bai, oso, baina hori. Gatzaturen bat baitare sartu beharko zan. Gatzaturen bat. Dana ingoxua niretzat gehiagin. Gesturagatik badakizu ezer egiten zaidan akaso egoki joko ontarako. Izokin estatua, oliba arbekina pixkatekin. Testura, izokin ketu horrena, asko gustate zait. Eta olibarekin, arbekinarekin badaude egiten duen zapore joku hori. Bai, hola pixkat, oinarrizko plateren bat izatearen, ez? Bestela dena gozoa. Hori da, niretzat gehiagi. Bueno, ondo da. Norbaiteke aportazerik balin badauka, zerbait gehitu nahiko balu, saio guztian zehar eguke aintzat hartuko dugu eta aztertuko genuke. Gustora asko, baina segituan txakurren inguruan hitz egiten hasi behar dugu, eta ekarri dugu. Abesti bat, gero norarekin aipatuko dugu, badirudi txakurrak aipatzeakoan, askotan txakurren zentzu negatiboak inspiratzen gaituela, ze abestiak bilatzen, dog days are over, ez? Hor txakurra oso ikuspegi negatibotik hartzen da, ez? Zakurregunak edo egun txarrak, ez? Amaitu dira. Eta horrelako pilo badaude, ez dakit, bestetan aurkitu izan ditugu txakurrei abestutako kantuak, txakurretaz hitz egin eta hola gogotik hitz egiten dutenak, ez da egiten beste badaude. Dago abesti bat oso polita Txomin Artolarena, txakurra batena, arrantzalea zala. Oso tristea. Hori lehen urtean nora oteizak aipatu zigun saiorako, baina tristea zen. Oso tristea. Baina oso polita da. Lehen barko guztitan txakurra juten zan, eta kendu dute.
Ez da ginora Oteiza eta bere txakurrezik eta filosofia oso ados egongo lirateken. Bai. Txakurrak barkuetan eramaterekin, bai, ondo? Vale. Bueno, ondo dago. Oso ondo zaindutak zeuden, auzo arrantzale onak. Bai. Eta konpainia egia egiten dute. And from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dog days are over, the dog days are done. The horses are coming, so you better run. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all your love and your longing behind. You can't carry it with you if you want to survive. The dog days are over. The dog days are done. Can you hear the horses? 'Cause we are like except everything you had and what was left after that too. Happiness, I hit her like a bullet in the back. Struck from a great height by someone who should have known better. The dog days are over, the dog days are done. Can you hear the horses? 'Cause we are late home. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all your love and your longing behind. You can't carry it with you if you want to survive. The dog days are over, the dog days are done. Can you hear the horses? 'Cause we are late Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beno, Oteizarekin aipatu dugu, txakurren inguruan arituko garela, usaimenaren inguruan, baino aurreko astean aromaterapia eta txakurrak lagatzeko edo beste sentsazio batzuk edo joera batzuk sortzeko aipatu bagenituen. Kasu hontan usaimenarekin jolastu egingo dugu edo txakurrek eta jabek jolasteko moduak proposatuko ditugu, ze hor badira jolaso egiten alako onurak eta alako gauza honak, ezta? Bai, hau baita terapia moduan erabiltzen dugu, txakurreziketan, baita jabearekin edo gurekin konpartitzeko momentuak, ez? Bereiekin konpartitzeko momentuak izateko. Eta, bueno, esan usaimeneko jokuak txakurretan nahiko edatuta daudela, jendeak ezagutzen ditula, oraindikan ez mundu guztia, baina bai asko erabiltzen direla. Gauza da, jakin behar dela ere, nola egin, zer egin eta nun egin, zeren lortu ditzakegun gauzak ezberdinak izan daitezke eta
ikuspegi terapeutiko batetik, badira hainbat gauza kontutan izan behar dianak eta orokorrean kontutan izaten ez diranak. Bai, orduan, askotan, esan Fariba. Ez zuten honaz barkatu. Bale. Ez, nire sensazioa da askotan ematen dula txakurra kompetizio baten sartu behar degula, ez? Jartzen diogun, janari guztia lehen bailen aurkitzen duen, eta, niretzako objektiboa ez da hori, bai? Orduan, hori jakin behar dugu nola planteatu, eta nola planteatu ere kontutan izan behar dugu jakinda, txakurraren adina, txakurraren gaitasunak, txakurraren zailtasunak, zeintzuk diren, bai? Eta honen arabera planteatzen ditugu modu batera edo planteatzen ditugu beste modu batera, bai? Honek ekartzen ditu onura batzuk, bai? Terapeutikoak direnak, eta ez da beti zertan erabili behar, zailtasuna dituzten txakurrekin, gure txakurrekin ere erabili ditzakegu, bai? Eta dituzten onurak dira, txakurren konzentrazioa landu daiteke, gero ere txakurren lasaitasuna eramaten dituzten jokoak dira. Beste alde batetik ere esango genuke oso naturala dela txakur batentzako, ez? Usaimena erabiltzea. Orduan ateratzen gaitu pixka bat, ez? Buruan sartuta ditugun jokoietatikan, pelota botatzeko jokoietatikan eta beste, ez? Usaimenaren munduan murgiltzen ditugu eta beraientzako naturalagoa da. Bai, estimulazio mentala ekartzen die. Eta berez, beraientzako estimulazio mental naturala izango litzake, kalera atera eta usainduz paseatzen jutea, bai? Hau askotan guretzako ez da oso, nola esan, batzutan ez die guzten, usaitzen, ez? Edo beste txakurren pixak edo nazka ematen digu, edo zakit, eta hau da beraientzako beraien mundua, eta beraien estimulazio mentaleko mundua, bai? Claro, txakurrak behaien arten topatzeianen egiten duten lehenengo gauza, bata beste usaitza da, ez? Usaitu, eta gaina bata besteari usaiten dira, baino leku konkretutan. Eta leku konkretutan usaitzen dira elkarri, hortikan hormonak askatzen dituztelako. Genitalak usaitzen dituzte, ez, normalian, txakurrekuren artean. Genitalak, ahoaldea, sudurraldea, hemen sorbaldaldea ere, bai atzekaldea ere, bai eta hor suertatzen dira, hormona gehien dauden lekuak horiek dira, eta horrek ematen die beste txakurrengatik informazioa, bai? Eta honeretzako oso interesgarria jakitea, ze azkenean aberezkean gaietik ateratzen, baina hau esango eta jazta. Ez, askotan, batzutan pasatzen zaigu, ez dakigula, bitxakur ikusten ditugu elkar presentatzen, ez, eta esaten dugu, eta batean batek, erreakzio txar bat izan du, ez? Ez dakigu, ezin dugu jakin zehazmeat beste txakurrak ze transmititzen dion, ikusi ezakegu tensioa dagola, deserosotasun badagula, baina guk ezin dugu usaitu, txakur hori usaitzen ari dena, orduan, azkenean egiten duten guztia ulertzea ere zaila da, ze beraien mundu hori guk ez daukagu, hor galtzen gea, bai? Orduan, usaimenarekin azkenean balanak egitea, jokoak egitea, niretzako oso interesgarria da, eta da, beraiekin denbora modu polit batean konpartitzeko, eta beraientzako onuragarria den modu batean konpartitzea. Eyes so upright, you can't be bent. Eta nola egin dezakegu, hau, Nora? Nola gidatu jolas hauek? Dena bezala pixkanaka. Ze ematen du oso erresa dela, baino hori ez da horren erresa. Lehenengo goza, janaria aukeratu behar dugu, bai? Janariak izan behar du, berarentzako goxoa den zerbait izan behar du. Baina kontu zibili, ze txakur bat baldin badauka goituta egunerokoan pentsoa bakarri jaten, imaginatu lenteja bakarri jaten ditugu egunero, eta batean txuleta bat ateratzen digutela, horrek ez digu lasaitasunera eramango, bai? Izango da, en plan, wow! Zer da, hau, bai? Orduan pasatzen da, oso gustagarri duten zerbait ateratzen baldin badiogu, hemen emozioa hilotzen da, ezin dute horren beste pentsatu, eta lasaitzera eraman beharrean aztoratzera eramaten dituzte askotan, bai? Orduan, pixkat kontutan izateko zerbait da, bai? Ze janari erabili, gure txakurrarekin, jolas hauek egiteko. Gustoko duen zerbait, baina kaso ohikoa dena, edo bintzat berarentzat ezaguna ere badena tarteka edo.
hemen beste joko bat sor dezakegu, osea, jarri ditzazkegu janari ezberdinak lurrean, eta esan saltxitxa puxka bat, gazta puxka bat, premio batzuk, denetan sartzen dituzten horako premioak, oiasko puxketa bat. Gaieta moduko hiek edo, ez? Bai, horrelako zerbait. Eta ikusi pixka bat, ze joera duen gure txakurra lehenengo jatekoa. Badira batzuri berdin zaiena, osea, nire txakurra jaten du dena, rast. Baina bai, osea, gero beraiek badakite ere dastatzen eta bere izten ze gustatzen zaien gehiago, bai? Izan daiteke beste joku bat beraiekin egiteko, jokuetan erabili beharreko janariaren aukeraketa egiteko, bai? Lehenengo gauza kontutan izateko, eta bigarrengo gauza, esplikatu behar diegu, txakurrei, ze joku mota da nau, ez? Orduan, hitzik gabe esplikatu behar diegu, bai? Bereiek hoberen ulertu dezaketen modu batean, eta oso bisuala egin behar da, bai? Orduan da, horren errexea hartzen duzu janari puxketa bat, lurrera botatzen duzu, txakurrak ikusten du, jaten du, eta horrengo gauza egiten duena, beti da, guri behidatu, ea zerbait gehiago daukagun. Orduan, momentu hortan hartzen ditugu janari puxketa gehiago, eta botatzen ditugu lurrera. Bai, pixkat kontrolatu, non dauden janari puxketa horiek, txakurrak jaten ditu, eta begiratzen digun momentuan, guk ikusten baldin badegu, baten bat lurrean gelditu dela, eskuekin horrela egin, erakutsi ez dagoela ezer, eta orduan da usaimena erabiltzen hasten diranean. Ze bisuala dagoenean, errexagoa da begiak erabiltzea usaimena baino, ez dute horren beste konzentratu behar. Orduan, hasieran oso bisuala egiten da, oso errexa egiteko eta txakurra konektatzeko, baino behin guk esaten diogunean guk jaz daukago ezer, orduan hasten dira, sudurra sartu eta bilatzen. Bai? Orduan, horrela esplikatzen diegu nola aurki ditzaketen premioak guk ezer egin gabe eta oso modula sai batean. Zergatik da niretzako interesgarria hau? Ze askotan daukagu txakurren kontrol behar hori. Bai? Orduan da, hasten gea, eseri, itxoin, eta orain, bilatu. Bai? Eta orduan txakurraia hasten dira konprimitzen. Ze ikusten dute janaria lurrean, eserita gelditu behar dute, eta bilaketa esaten digunen hasteko orduan hasten dira abiadura handiz bilatzen. Eta justu nahi dugu lortu kontrako efektua. Bai? Badira jabe asko, nahiz eta esplikatu ez, esaten diaten esken txakurra gehiago aztoratzen da. Hemen ikusi behar dugu nola dauden gauzak egiten, porque normalena izaten da lasaitasunera eramatea, bai? Horrelako jolasak. Bai? Orduan horrela esplikatu hartzaile. Entzule bate galdetu digu, galderatxo bat norarentzat, ze efektu onak dauzka berako matxo artean el olfateo jartzen du, usaitze horrek. Uste dut aipatu ditugula norri batean, ez? Jolas hauen onurak, ez dakit olfateo horrekin, usaitzearekin beste zerbaitetas ari jote den edo... Esan ditugun gauzetaz gain, terapeutikoki bidatzen baldin badegu, ere lagungarri izakioke txakur bati, gaizki daraman egoera bat, beste modu batean bizi ahal izatea, ez? Imaginatu txakur bat bildurra diela txakurrei. Eta ez dela gai bereekin erlazionatzeko. Hartzen baldin badegu, hau lanketa bat egiten, baina hartzen baldin badegu bi txakur hartzen baldin baditugu eta bildurra duen txakurra distantzia batea jartzen baldin badegu janaria lurrean jarriaz, bai? Azkenean ari da txakurroiek ikuskatzen, baino berari onura ematen dion zerbait egiten, bai? Eta lasaigarria zaion zerbait egiten, bai? Hau ere izan daiteke onuragarria beraientzako. Gero oso interesgarria da ere janariarekin konturatzea hori ez, askotan ez dakigu ze puntutaino emozionalki egoera batzuk, ez, duten afekzio bat gure txakurrengan. Eta txakur bat ondo pasatzen ez dagoenean, oso aztoratuta dagoenean, oso emozionatuta emozioa positiboa izan dezake ere, baina momentu horietan ez dira gai jateko. Bai? Orduan hor ikusi dezakegu ere ze puntutaraino, ez, egoera horrek eragina duen txakurrarengan. Noski beraiei pasako zaie, nahi pasatzen zait behintzat usain bat etortzea eta usain honek oroitzapen asko ekartzizkit eta batzutan txarrak dianak, orduan txakurek eta... emozioaren bat mugitzea. Bai, baina batzutan txarrak dira, batzutan onak dira eta bestetan txarrak dira, txakurreire hoi pasako zaie, ez da? Bai, hoi komentatzen gendun lehengo astean Mirenekin nola aukeraketa egitekoan olioena, ez? Egia da. Aromaterapia zaritu ginen, joan den astean, eta hor... Hoi da, bai, barkatu. Ez ondo, baina entzule batzuk ez ziren egon, eta Miren Zeberiorekin aritu ginen aromaterapian, ze olio, ze esentzia, ze usain aukeratu nola, eta horren arabera txakurrarekin gero hori, oso kopuru txikiarekin, eta bar,
inorke interesa balin badoka, joan den asteko gure saioa aurki dezake saretan, Bai. eta ikus dezake berriro, baina hori da. Bai, ez, esaten gendun bezala, labanda dagoela, lasaigarri bezala, ez? Aromaterapian, azkenean, txakur horrek labanda usaia zer zuen negatiboakin baldin baduka lotuta, noski, usai horrek, ez dizkio onurak ekarriko, bai? Baina hitz egiten degunean janari bilaketataz, azkenean guk egiten ditugun saioak izaten dira prestatuak, eta esaten dugu, nora egoera hontan gezki pasatzen duzun, egingo dugu zerbait, zuretzako eramangarria dena, eta gaina gauza positibo bat pasako dena, ez? Eta orduan ja, bizitzeko modu hori aldatzen da, ez? Txakurraren bizitzeko hori, momentua bizitzeko hori aldatzen da. Orduan hori ere onura bat izango litzake. Aztoratzen dira jabeak lurrinez aldatzen balin badu? Buah. Jabeak batzutan aztoratzen gare, bai, ez? Gure ingurukoek beren perfumea edo lurrina aldatzen badute, ez? Bai, Anei batzutan gerta ez zaitez, ohituta hori mazat pertsona batengan usain bat edo batzutan jaboia edo kremak edo txampuarekin ere gertatzen da, ez? Txakurrekin horrelakorik bizi izan dezu? Ba ez, baina suposatzen de pasako dela. Konturatuko direla. Imaginatu txakurrek aldatezu lurrina eta txakurra, hau zin da, emakume hau. Edo akaso txakurrek hain zehatz eta hain sakon usain dezaketen zure gorputzaren usaia antzematen duten akaso? Hori antzematen dutela, ziur baietz orain. Nahiko ziur nago ere, hau ez dakite, baina nire sensazioa da ere, gustatzen ez zeien usai bat badin badukagu, ez direla horren eroso ongo gurekin. Baina ez dakit. Ez dakit, da. Hori gizaki ere galtatzen zeo. Tira, estimi bitartez jarraitzen gaituzten entzako, norak prestatu digu, engu hau txakur eziketa zentroan egindako ariketatxo bat, besterik gabe ikus ezaten. Bai, txakur hori da Ares, da brako de goimar bat, aztu zeit bere jabe esatea gainera atera bertzula streaminetikan. Bueno, markari izagutela. Ikusiko dute. Bai, Aresek bildurrak ditu, bai, da neko insegurotea. Eta hor egiten ari genena berarekin da, deitzen dioguna entornos enriquecidos, eta azkenean da ingurun, kasu hortan utxa dagoen ingurune baten gauzak jartzea, txakurrak gauza horiekin interakzio bat izateko, eta janaria jartzen dugu, bai, interakzioek izateko. Ingurune hauetaz hitz egiten dugunean, gure etxeko ingurunea eta zere hitz egin dezakegu, hau da, txakurra batentzako ingurune aldatzen da, mobiliarioa aldatzen baldin badugu, hau da, juten baldin bada, txakurra pasatzea juten baldin bada, eta etxere iristean silak hankazgorra ikusten baldin baditu, jongo da segituan usaitzea, eta hemen ja, mentalki estimulazioa sortzen ari gara ere. Txakurraren gan, bai. Honekin esan dut, azkenean gauza oso txikiekin, beraiei estimulazioa sortu aldi egula, bai. Orduan, usaimenaren beste horrelako jokuak egiteko beste ahalmen bat da, lehenengo gauza kontuan izan protagonista txakurra dela, bai, joko horietan ez gara lagu, eta orduan guri laguntzen digutela ere ikusten, txakurrak ze zailtasun dituzten. Bai, edo ze zailtasunekin aurkitzen diran. Kaso horietan askotan ere psikomotrizidadea lantzen dugu. Bai, Aresen kasuan ezakit ikusi ez duten daukagu gurpildun zila bat, eta berari moitzen diren gauzak bildurra ematen diete. Bai? Baina premioa jartzen duzu hor, txakurrak moitzen du zila, eta berak sortzen duen mugimendua izan da, gerok dauka mugimendu hori aztertzeko denbora guztia, horrek berari lagundu egiten dio. Bai? Eta orduan, egiten dituguna da, jabeekin biltzen gea, egiten dugu txakurraren analisi bat, eta horren arabera niri gustatzen zait jabei esatea, hemen dauzkazute material guzti hauek erabiltzea, nola prestatuko zenuten inguru bat, zuren txakurrei lagungarri izateko. Bai? Eta orduan beraie prestatu behar dute ingurunea, jarri behar dituzte premioak... Azterketa. Azterketa. Eta gero ikusten dugu zeintzu diren txakurren erantzunak. Bai? Orduan, eta horrelako jolasak noski, etxean egin ditzakegu, niretzako bai da interesgarria ikusten jakitea eta ikustean nun zailtzen zaizkien gauza txakurre, baina etxen dauzkago erabiltzea hori, fregonak, komuneko paperak, kuboak, alfombrak, plastiko kozkopoltsak, nahi ez zutena dago etxean erabiltzea, eta ikustea jose reakzio du txakurrak, ez? Poltsa zapaltzen duenean, bildurra ematen dio, edo kajaba jartzen baldin badiot, kostatzen zaio barrura sartzea, bai? Eta noski gauza guztia presentatu bartezkio pixkanaka izan behar dutena paulatinoak, bai? Hasieran hasia esaten nola hasten gea txakur bati, ez? Esplikatzen zer egin behar du horrelako jolas batean.
Bastengea hortikan, eta gero astengea zailtzen, premioa gordetzen. Gero ikusi ezakegu ere nola alturatan jartzen baldin baditugu premioak askotan kostatute zaiela, premio hori bilatzea, eta normala da, ze usai partikulak erortzen dira goratik bera, eta orduan hasten dira beratikan usaitzen, eta ulertu behar dute, goraka altxa behar dutela sudurra, eta goran dagoela ikusi. Eta hori dena da ikasketa, eta burmuinaren entrenamendua, eta ematen dira ziurtasuna, bai? Psikomotrizidadea lantzen degunean ere, honek ematen die, txakurra konturatzen dira ze gaitasun dituzten, eta honek ere ziurtasuna ematen die. Ze badira txakur batzuk, ez direla gai bianken gainean jartzeko, bai? Mai batera iotzeko bildurra ematen die, bai? Eta horrez zer ikusi dauka, garatzen diren gure ingurune hauetan, ez dela mugimendua edo behar dituzten mugimenduak emateko horrenbesteko aukera ematen naturan bezala. Bai? Orduan, usaimenaren jokuen bitartez, hauek eta beste hainbat gauza landu daitezke. Azkenean egiten dira jokoak ere pertsonen bilaketak egiteko. Edo trufak bilatzeko. Edo trufak bilatzeko, edo txintxeak bilatzeko, edo, ez, hor daude ere, bai, orain hasi dira koronavirusa detektatzen dituzten txakurrak entrenatzen ere, eta, bai, orduan, usaimenaren mundua oso handia da. Eta atake epileptiko bat, izango zula, usaindu dezakete txakurra. Bai. Eta badirudi bai norbait hilsorian dagoenean bai usaintzen dutela, ez? Edo nabaritzen dutela. Nabari dezakete bai. Tristurangatik, edo igual gorputzen temperatura, edo usain aldatzen dalako. Ui, ama guain bildurtu, naiz txakur bat gertatzen bat. Txakurreko sondontzen baten dutena da hileko agertu denean, ez? Hori, bai izaten da, nahiko indiskretak izaten dira gainera gauzoiekin txakur batzuk, ez? Batzuk bai, eta besteak ez, baina honek bakizu zerrekin dauka ikustea ere txakurraren adinarekin. Dauden nera bezaroan, hor gehiago erotzen dira. Pertsonak bezala. Bai. Eta gero badaude txakur batzuk nera bezaroan gelditu direla, aurrera pausak eman gabe, agian 3 urterekin, eta horiek eroz eta gehiago ere. Persona batzuk bezala igual. Bai. Baina bai da egia olako saiek, bai, atentzioa ematen dietela. Asko eta usaitzen dutela, eta guretzako oso deserosoa dela, baina oso naturala dela. Bai, hori da. Hoi egiten... Aresek zenbat urte dauzka? Aresek orain izango ditu, okerrez banago 3 bat edo. 2 terdi horrelako zerbait. Nera bezaroan da, hor. Urte terdi, baino bai, bere kasuan nola txakurra handi badan, normalean berandugo garatzen dira, eta bai, berari kostatzen ari zai beldutasunera iristea. Pertsona ibezela! Gazte da un niño. Bueno, idatzi digu Lourdes Arrien Marinak oso interesgarri izaten ari dela tarte hau, eta baita Ada Madrinak usaintzak eragin izan dezake bere jarreran. Uste dut norak esan dura dagoeneko bai. Ez baino, oraindik badaukagu hor zer aztertua, jolasobek non egin ditzakegu, baina batez ere, non ere neurri batean azaldu dugu, nola planteatuko ditugun, eta hortarako tartetxo bat itxi marko duzu, Van Morrison handiaren Caravan kantu hau entzun nahi dugulako. Tell me everything I need to know. La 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 la. Turn up your radio and let me hear the song. Switch on your electric light, that we can get down to what is really wrong. I long to hold you tight, so I can feel you, sweet lady of the night. I shall reveal you if you will. Galdetu digute, usaintzeak eragin izan dezaken bere jarreran, aipatu dugu, etxean, kalean, ingurune ezberdinetan egin dezakegula, edo horre leku aukeratzerako orduan badago txakurraren edo bilatzen duguraren arabera kontuan izateko zerbait, nola? Azkenean ingurunearekin arduratuta dagoen txakur batekin etxean hasiko gara lanean, bai? Etxean landuko dugu
paseoetan pixka aztoratuta dabilen txakur bati, azkene, paseotan onuragarrena izaten da txakurra etxera lasa iristea, bai? Orduan, auki baldin badu aztoratzen duen zerbait, etxera iritsi baino lehen egin dezakegu premio bilaketa bat ere, eta horrela lasaiago iritsiko da etxera, bai? Baldin badaki bilatzen gutxienez, gero, ez baldin badugu entrenamendurik egin, badira txakur batzuk, ez dakitenak. Orduan bai kontutan izan behar dugu non egin, noiz egin ere eta nola egin. Eta zenbat denboraz, noiz gelditu galdetzen du Lourdes Arrienek? Begira, niretzako ideala izaten da 10 minutatik 20 minututara. Egotea txakurra bilaketak egiten modu lasai batean, bai? Hasieran ezinezkoa da, esan dugun bezala, konzentrazioa landu behar dugu beraiekin ere, baino gero bai hasten direla dinamika hartzen eta pasa dezakete denbora asko bilaketa egiten. Nekatzen ditu, gogoratu estimulatzen ari direla mentalki, eta txakur asko gero egarri desente izaten dute, eta ondorengo gauza lo gelditzearena da, bai? Orduan, kontu zibili pixka bat ere honekin, bai? Baina honek ere ikusteko, normalen saiatzen gera txakurrak nekatzen pelotarekin. Oi, ze malaletxea ondan pelotarekin! Behin baino gehiagotan esan dugu, txakurrak ez direla nekatu behar guk horrela ulertzen dugun moduan. Kirola egin behar hori eta txakurra ez dakize arrazakoa delako 5 ordu mendira korri egitera eman behar hori ez dela horrela. Eta gainera askotan kontrakoare lortzen dugula txakurra mendian extitatu eta korrika eta kirola. Eta gero txakur horrengan bilatzen genuen lasaitasun hori, ez dela lortzen, justu kontrakoa lortzen dugula. Beraz, txakurra lasaitzeko, txakurrak beste modu batera goteko, usaimen jolasak egitea, oso aproposa. Lourdes Arrienek jarraitzen du hemen, besten dute. Batzuei ez diete uzten lurretik gauzak jaten. Bai, begira, hori interesgarria. Eta beste dio pelotan madarikatuak. Bueno, bai, dago jendea ez dien uzten txakurrei janaria hartzen urretikan, eta hori da askotan, bildurra, eta beste batzutan ere basinismena ez da lagona, txakur batek janaria lurretikan hartzea, da konportamentu natural bat. Txakur guztiek egiten dute, agian batek ez, porque denetati dago, baina orokorrean txakur guztiek egiten dute. Orduan, honek joku hauek egitea ez du esan nahi txakurrari erakusten egiela lurretikan janari hartzen. Hau da, txakurrak hori ja egiten du, ja ez digo erakusten, ja berez egiten du. Bai, bakarrikan ari gea, joku bat prestatzen nun badakigun, ez duna, onuragarria ez den ezer jango momentu horretan. Bai, orduan, honek ez dio emango txakurrari irikiko ateak esateko orain denetatik jandezaket. Hala ere, esan honen inguruan, momentu batean ikusten baldin badegu, txakurra dijoala zerbait jatea, eta ez baldin badegu nahi jatea, esplikatzeko txakurrai modu lasai batean, eutxi arnesetikan, atera egoeratikan, eta ez dago ezer gaizki egiten. Ezer. Bai, da hori, konportamendu natural bat, eta askotan, gure eta berein arteko erlazioa okerragoa izaten da, ni bete esaten beti hobetu genezake bereikin erlazioa. Ze ulertuko bagenitu, beraien behar naturalak errespetatuko bagenitu, eta interbentzio logikoak egingo bagenitu momentu horietan, azkenean beraiek ere, asko eskertuko lukete. Orduan, lasai ez da ezer pasatzen, txakurrak lurretikan zerbait jaten baldin badu dauzkate, orokorrean estomago potente batzuk, oro jaleak dira, ez dakit nola esaten da euskeraz karroñero? Ui. Sarraski jalea. Hala da. Bai. Sarraski jaleak dira, orduan beraien estomagoak orokorrean oso prestatuta daude, egia da gero egin ditugun aukerak egiten. Sarraski jakile edo aratuztel jale. Egiten, ni sarraski jale asko gustatu zait. Orduan hori, lasai egoteko alde hortatikan, egia da, ez baldin badaude ohituta gauza ezberdinak jaten, bazkenean flora bakterianoa eta ez dagoela ohituta, eta gauza batzuk agian ez diela ondo sentatzen, Elu jarren arabera, sarraski jalea, hori ondo dago. Esan dut sarraski jale edo aratuztel jale. Nik ez egize ulertu izudan, barkau. Sarraskili jale horrelako beste zerbait ulertu izudan. Nigo, hortorrizea. Bueno, etorri naiz. Nona nahi ezo etortzea? A ber, dagoeneko iluntzen ari du. Ordu aldatu digute. Atarako saiotik ilunduta. Alarma egoera, maiatzera arte, luzatu nahi dute. Gabeko amaiketatik ezin dugu etxetik atera. Baina ze programatxarra. Bai, oi kristona. Ilun eguna. Bueno, nora oteiza, ari ginen. Txakurek, sarraski jaleak direla.
egia da batzutan beldur batzuk egoten direla, badagoelako gizaseme ezin okerragorik eta ezin ez dakit zer deitu, txakurrentzako jan pozoinduak eta utzi izan dituztenak, eta horrelako arazoak egon dira. Nik uste horrek sortzen duela jabearengan alako kezka eta ardura, eta hori ere ulergarria izan daiteke, baina beti hori ulertuta, nik uste matiza edo nabardura ondo dagoela, txakurra ez dela ezerari gaizki egiten. Bere hobe beharrez egiten dugun zerbait dela, baina hori txakurrari alde modu lasai eta goxonean ulertarazi bartzaiola, ez nik uste hor dagoela kontua. Hoi da, eta batez ere askotan, bagian ikusten dugu ez dela ezer pozoinduta dagona, ni nire txakurrari uzten dio denetatik jaten, bai? Orduan, batzutan iristen da momentu bat esate dutela, tio, jazta. Eta orduan juten geha, bai? Baina da roi ona bezala dago, bai? Eta usten dut hoi interesgarria dela bere. Nik nire burui baita batzutan noizatik dut. Bai, ez? Jaten azten ez da gozate da, goiria, nahiko adeu. Baina, akordio bat iristezea zure buruakin, hoxe, ez? Gu beraiekin ere. Bai, kontutan izateko. Eta planteamenduaren aldetikan, leheno esan deguna, nola hasi egiten joku hauek, eta nola jun zailtzen joku hauek, txakurra entrenatzen goazen arabera, dodi joan arabera, gero azten geha premioak leku ezberdinetan gordetzen, gero hasi dezakegu ere kajoi barrunetan sartzen, altura ezberdinetan jartzen ere, jun dezakegu, egin ditzakegu ere janari bilake potenteak, hau da, hartu dezakegu oiasko petxuga bat, egunkari batean bildu, etxeko leku batean gorde, eta txakurra bila dezala, hor... Eta gero ezaztu, bazpare. Txakurrak aurkituko du, ez dago arazorik, bai, eta hori egin dezakegu ere kalean, hau da, bereientzako naturalki oso ezakida pixka bat izatzea jutea bezala, edo izango lizake pixka batez, bereien kabuz janaria bilatzea jutea bezala. Eta bai kontutan izan, horrelako jokoak egiten ditugunean, gero, janariaren kopurua pixka murriztea. Zer bestela ere, joten dira, jun daitezke gizentzen. Eta, eta zer ez degun egin behar, esan deguna. Txakurrari eskatu eseritzeko, bilatzen hasteko, edo esan, bilatu orain, ez egin hau. Ez dakigula, eta askotan duda izaten da. Eta ordu nola egiten dio jokua, porque, karo, janaria jartzen den izen bitarten, txakurran eratzetik etortzen da. Momentu hortan eman murtsikatzeko gustagarria zaion zerbait, sartu sukaldean momentu batean, posible baldin bada, edo leku batean, non bera gustuango den, eta prestatzen dezu, edo norbaitekin elkarbizitza egiten baldin badezu, batek txakurra paseatzen ateratzen duen bitartean, besteak etxean jokua prestatzen dio, edo horrelako gauzak egin daitezke. Eta bi txakur baldin baitugu, berdin, bati ematen diogu zerbait egiteko, besteak bilaketa egiten duten bitartean, eta gero aldatzen dugu, bai? Orduan planteamendua da hori, zailtzen jutea pixkanaka, eta gero ere elementu berriak sartzen jondezakegu, kajak bezala eta horrelako gauzak bezala. Bai? Eta interesgarria da, obserbatzea eta ikustea ea nun dituzten zailtasunak txakurrek. Bai. Eta gehiago landu nahi bali matuzue, gu hau eziketa txakurre eziketa zentroan, gu hau, onomatopeiari H bat erdian sartuta, gu hau bihurtuta, noratu izaren eskutik, izan dezakezu behar duzuen informazio guztia, eta zuen txakurrekin eta zuekin lan egitea barko bazenote, noski baita ere, hortan ere aritzen deko. Eta dagoeneko agurtu egin barko dugu. Oso ondo, datorren hasten ikuste gea. Hori da, datorren astelenean gehiago, segituan Felix Zubia izango dugu gurekin, eta gainera gurutze gorriaren inguruan aritu behar dugu gaur, naziarteko eguna edo bere sortzearen urtemuga ere baderako. Nolata izan, eskerrik asko. Zuei, gero arte nora. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur, aipatu dugun efemeridetako baten arira, gaur gurutze gorriari buruz hitz egingo dugu. Gurutze gorria edo ilargi erdi gorriaren nazioarteko eguna da gaur. Hizkera arruntean, gurutze gorria edo ilargi gorria izenez ezagunagoa. Nazioarteko mugimendu humanitario bat da, nazioarteko gobernuz kanpoko erakunde bat izateaz gain.
mundu osoan 97 milioi bat voluntario dauzka. Kide eta langile hainbat die horiek eta gizabanakon bizitza eta osasuna babesteaz gain gizaki guztientzako errespetua ziurtatzea du helburu nagusia. Pertsonen sufrimenduare saiesten eta arintzen saiatzen da elkarte hau. 1873an sortu zuen Gurutze Gorria Henry Dunantek, Suitzarra zen. 1973an Bakearen Nobel saria ere jaso zuen. Eta 2014an Four Freedoms Award ilondoko saria ere jaso zuen. Alare, lan bikaina egin zuen Henrik. Henrik 1828ko maiatzaren 8an jaio zen Genevan, eragin handiko familia baten baitan. 1859ko ekainaren 24an Austriako armadak frantsesekin eta piemontesekin talka egin zuen egunean, berau Solferino izeneko herri baten zegoen. Bere negozioak zirela eta negozietara dedikatzen zen. Gau hartan, 40.000 lagun zendu ziren talka honetan, gerra honetan. Eta Henrik zaurituak zaindu gabe eta hiltzen ikusitakoan, inguruko herrietako emakumeekin batera laguntzen saiatu zen eta eurekin batera hildako hauek babestu nahi zituen eta beren ezaugarri nagusitariko bat da ez zuela uniforme edo nazionalitatea ikusten danontzako laguntza nahi zuela. Gertaera horrek eragin izugarria izan zuen Henryren bizitzan. Eta ondorioz Solferironen memoria izeneko liburuan beren bizipen hauek eta inpresioak islatu zituen. Orduantxe, sorospen sozietateak sortzeko ideia bururatu zitzaion. Eta garaiko gerrateetan zaurituak babesteko eta sendatzeko helburuarekin voluntario gogotsu eta kualifikatuz osatutako kriston taldea eratu zuten. Bere ideia hau, Genebako erabilera publikoko elkarteko kide ziren Suitzako laukidek jaso eta beste bosteko batzordea deritzona osatu zuten. Batzorde honek Dunanten ideiak sustatu zituen eta orduntxe 1873an Gurutze Gorriaren nazioarteko batzordea sortu zen. Eta gaurkoan, geurean Felix Zubia Olaskoaga Zarauztarra dekogu, medizinan lizentziatuaz gain, medikuntzan eta kirurgian, ez da? Inigo esaten da? Lizentziatua da, Euskal Herriko Unibertsitatean, karrera bukaerako 3. saria jaso zuen, 1998an, Hezkuntza Ministerioaren eskutik, bertsolarixe bebada, 10 txikia da bere ritmo gustokoena, eta horretaz gain, Gurutze Gorria voluntarioa da, 19 urte zituenetik, 27 urte daramatzaia elkarte honetan, eta, nik uste dut 10 txikiaz gain, 10 tipo bat ematen duzu, Felix. Eskerrik asko geurien egotiarren. Eskerrik asko zuei, eta Euskal Ezaerak dio 10 ofizio eta 11 miseri. Halako bat izango dugu ere, baina bueno. Hori kontraesatea ere jardun ederra da oso Felix, beraz, eutxi horri, eta ongi etorri bigarren kafera. Mil esker. Bueno, Felix, ze handiz edan Gurutze Gorria, ez? Guzteko egun jakitxie, ze ekarpen egin dion Gurutze Gorriak gizadiari? Hau da, zein da Gurutze Gorrian aurreko eta osteko gizadi hori? Ze desberdintzen dau? Munduan, 180 elkarte baino gehiago gara, ez? Herrialdeka antolatuta dagoen elkarte bada, eta izaera oso ezberdinarekin, ez? Ez hauek aipatu duzue, munduan 97 milioi baino gehiago garela mugimenduaren barruan gaudenak, ez? Orduan, oso ezberdina da ez du zerikusirik, ez dakit, Hego Ameriketako Gurutze Gorriak, Asian dagoenarekin, edo Europan, edo herrialdea beraz bat, ez? Baina, zuek aipatu duzuen nola Henry Dunant izan zen, gerra batean ikusi zituen soldaduak hiltzen, bi aldetakoak,
eta bere jarrera izan zen biei laguntzea, ez uniformen aldetik, ekarpenik egitea. Eta orduan, bi gauza sortu zituen, eta hasieratik alde batetik osasun arreta hobe bat, eta beste alde batetik pertsona guztientzat eskubideak, edozein dela ere. Eta gero, batez ere horrelako nazioarteko, ez dakit, istilu gatazkan badenean, han egoteko bokazioa ere, ez? Nik uste 3 ezaugarri horiek dituela. Vale. Eta ze struktura dauka parkatu gurutze gorriak, ze nortzuk osatzen dabe gurutze gorria? Edo irudikatu beharko genduke, nola irudikatuko genduke gurutze gorria? Bueno, gurutze gorriak badu alde batetik, nik esango nuke beti gorako egitura bat, ez? Oda, voluntarioek osatzen dugu, eta herrialde, eskualde bakoitzan voluntarioa gaude, gero gorantz joaten dira, eta probintziako mailako batzordeak daude, eta gero herrialde bakoitzak dauka bere gurutze gorria. Eta gero bada mundu mailako mugimendu bat, nazioartekoa, eta herrialde bakoitzak berea dauka. Eta gero, gurutze gorriak berak dituen printzipioetakoetan oinarrituta, bat da neutraltasuna, hau da, gatazka politikoetan eta ez du erabakirik hartzen edo ez du iritzirik ematen, pertsona guztien konfiantza izan eta denei lagundu ahal izateko. Eta bigarrengo printzipioa daukana da batasunarena, hau da, herrialde batean, gatazkaren bat baldin badago edo, independentzia sortzen den momentuan edo ematen den momentuan, gurutze gorri berri bat sortuko litzateke, eta bitartean ez da banatzen. Hau da, hori printzipioz oinarritua dago. Adibidez, Katalunian sortu izan balitz Kataluniako Errepublika bat, momentuan sortuko litzateke Kataluniako gurutze gorria. Eta bitartean ez da horrelako gatazketan edo banaketetan sartzen. Orduan, herrialdek antolatuta dago, bakoitza bere inguruan lan egiten du, eta gero nazioarteko mugimendu oso baten barruan gaude. Orduan gero, badira taldeak eta badira pertsonak, nazioartean mugitzen direnak eta laguntzen ematen dutenak, baina beti oinarrian daudenak bertakoak dira. Eta erabakitzen dutena zer laguntza behar duten edo nondikan behar den, bertan. Orduan, batzuk bertan lan egiten dugu eta bertan ematen dugu gure laguntza, eta gero badira nazioartean mugitzen ari diren pertsonak ere. Konforme, eta gurutze gorriak askotan pentsatzen dugu ez, guk geuk adibidez, gure herri jendeko gune postutxu badala, eta eguale istripuren bat eukin eskinoan edo danalakoa, horre dekogun, bertara jun gaitezkela sendatzera, baina hori baino askoz begeiago da gurutze gorria, ez? Eta guzteko egun jakitie, ze zerbitzu izkaintzen dituen, ez? Uste teleasistentzia daukazuela, jasarrientzako aterpea, asilo politikoa, religiosoa, azken finean gizarteak eraikitako horma horiek hautsi nahi ditu, ez? Gurutze gorriak. Idiomak erakusten dozu ezela badakigu, eta, eta batez ere ahultasun soziala jasaten da binantzako laguntza beti dauela hor. Oda, ze beste zerbitzu eskaintzen dizkigu gurutze gorriak? Aipatu dugun bezala ez, hasieratik beti bi alorroiak izan ditugu, alde batetik osasun laguntza, eta beste alde batetik pertsonei laguntza, ez? Orduan, osasun laguntza sortu zenean, eta hemen anbulantzia sarea, gaur egun profesionaldua dagoena, baina ezagutzen den moduan, gurutze gorriak antolatu eta osatu zuen, eta gerora profesionaldu zen, ospitaleak ere horrela sortu ziren, laguntza horrekin jarraitzen dugu, ez dakit, hainbat kirol probetan edo bestelakoetan, baina bada beste arlo guzti bat, behar bada hain ezaguna ez dena, edo hain biztaratu ez dena, eta da, zailtasunean dauden pertsonei laguntza, ez? Orduan, alde batetik, badira bakarrik dauden aitonamonei laguntzera joaten diren pertsonak, eta haiek konpainia egitera bakarrik doazenak, beste batzutan elikagai bankuekin ere kolaboratzen dugu eta lan egiten dugu, eta elikagaiak banatzen dira, etorkinekin lan egiten da, etorkin horiei dokumentazioa, alde batetik lege aholkularitza bat ematen zaie, gizarteratzeko laguntza, aipatu duzun bezala hizkuntza, zenbait kasutan eskolaratzea ere bai, haur batzuei, eskola porrotaren aurrean laguntza ere ematen diegu, hori herri ere baigora ezberdina delako, kanpotik adibidez etorkinak edo errefuxiatuak datozenak ere lehen harrera egiten zaie, dokumentazio hartu, babesa eman, janaria, erropa, hau da, gu beti pertsona aulenen ondoan egon nahi dugu, egoera edozein delarik ere, eta izaera oso ezberdinetatik eta ikuspuntu ezberdinetatik, ez? Baina beti arlo horiek mantendu dut alde batetik osasun laguntza, eta beste alde batetik gizateriaren edo eskubideen aldeko laguntza guzti hori, ez? Hainbeste gauza egiten duzu ez, danok gaitxik. Zein da, ze kolaborazio dauki adibez gurutze gorriak eta ilargirdia gorriaren gorriak, ez? Bata oksidentekoa da, beste bat orientekoa, zein da bien arteko desberdintasunak edo kooperatzen dute elkar, edo elkar
bat die edo... Aipatu dugun bezala, bai, mugimendu baten barruan, mugimendu baten barruan gaude denok. Bai. Orduan, mugimendu horrek nazioarteko herrialde bakoitzak erabakitzen du bere izaren arabera ze logotipo nahi duen, ez? Oda, neutraltasuna mantendu asmoz, ez? Eta eraman asmoz, hasieran ez dut aipatu, gizateriari lotutako zuzenbide guztia, ez? Edo zuzenbide humanitarioa ere, Gurutze Gorriaren bidetik sortu zen, ez? Ikusi nahi zenean gerretan edo pertsona guzti horien eskubideak nola bermatu eta nola lagundu. Orduan, ikusi zen arrazoetako bazen, hasieran Gurutze Gorria bakarri zen, baina herrialde musulmanetan simboloak beste bat behar zuela, eta orduan sortu zen ilargi erdi gorria ere. Eta orduan, herrialde bakoitzak erabakitzen du ze simbolo nahi duen, baina mugimendua bat da, eta denok elkarren artean laguntzen dugu, ez? Momentu honetan adibidez, Azerbaijan eta Armenian arteko gerra gertatzen ari da, ez? Nagorno-Karabajen, eta bertan Armeniarrek Gurutze Gorria dute, eta Azerbaijandarrek ilargi erdi gorria. Berazan laguntzen dabiltzanak bi simboloak dituzte bizkarrean. Eta erabakitzen da guri berdintzeko bat ala beste den, baina bitako edozeini laguntzeko prest gaudelako, ez? Orduan, Armeniako Gurutze Gorria du, Azerbaijangoak ilargi erdi gorria du, baina mugimendu bat gara eta printzituak bakarrak. Zederra. Eta, bueno, Euskal Herrien askoitin, ez? Posible da, horraz, hasi zen Euskal Herriko Gurutze Gorria, hemendik hurbilez. Bueno, Euskal Herriko hemendik oso urrunez, bigarren gerrate karlistan izan zen, 1870 inguruan, aipatu duzuen bezala, 1873an sortu zen Gurutze Gorria, herrialde ezberdinetan sortzen joan zen, eta ordurako hemen inguruan baziren balen voluntarioak edo, eta tokatu zitzaien bigarren gerrate karlistan lan egitea, eta Azkoitian bertan jarri zuten ospitale bat, gerra zaurituak laguntzeko, ez, pentsa hortuztik. Eta gero bada beste momentu bat, gerrate zibilean ere, Eusko Jaurlaritzak, orduan, Agirre lehendakariak, erabaki zuen baita ere Euskal Herriko Gurutze Gorri bat edo sortzea gerratean laguntzen ari zirenentzako, ez? Baina, sorburua, hemen 130 urte, baina 150 urte dira ia, ez, gabiltzala bueltaka. Egiturei buruz aritu zarete, Felix, eta horre, herrialdeen arteko ezberdintasunak, noski, gerra giroan edo gerra posible baten tensioan diren lurraldeetan, eta ez dakite, gurean esaterako, egiturak eroso ezberdinak izango dira, pentsatzen etor beharren arabera, eta oso Gurutze Gorri eredu ezberdinak ere topa ditzakegula, ez? Bai, noski, hau da, ez du zerikusirik herrialde aberats batean lan egin, ez, eta hemen badan laugarren mundu batera, ez? Askotan azaleratzen ez den eta ikusten ez den mundu bat, eta horrekin lan egin behar dugu, baina, ez dago du, egoitzak antolatuko ditugula, baditugu gure lokalak, baliabideak, ez? Eman beharreko laguntza oso ezberdina da, edo pentsa zer den, ez dakit, Etiopiako Gurutze Gorrian, ez? Zer egoera diren, orduan, gero, katastrofe bat gertatzen denean, ez dakit, Haitiko lurrikara adibidez, ez? Horrelako egoera batean joan beharra dago eta antolatu beharra dago. Ja beti, saiatzen garena da bertako Gurutze Gorriak, oda bertako jendeak esan dezala zain behar dituen. Ez da gauza politara joan eta kanpotik esatea zer hori betzen norbaitek etorri eta beste batek zure bizimodu guztiz antolatzea, ez? Nahi duena da, herrialdeko bertakoek esan dezatela zein behar dituzten, zein den egoera, eta beraien eskaera horri erantzunez lan egiten da, ez? Eta gero, herrialde bakoitzak baditu bere almazenak, baditu bere baliabideak, ez? Guk gure jarduera guztiaren, gure aurrekontuen 1% zuzenean beti kanpo laguntzetara bidaltzen dugu, hemen jasotzen den diruaren 1% gutxienez, eta gero larrialdi handi bat denean, behar den baliabideak kanpora bidaltzen saiatzen gara. Konforme, eta bukatzen juteko, ze esperientzia izan dozuzuk, imaginatzen dut hainbeste esperientzia ikusten duzela urte guzti hauetan zier, esperientzi bat gurekin elkarbanatu nahi zendukena? Ni medikuntzako ikasketetan sartzearekin hazen nintzen Gurutze Gorrian, ez? Eta neure ikasketen osagarri edo, eta, karrerako bigarren urtean sartu, eta hemen abilez, 27 urte pasa dira orduztik, eta denetarik, ez? Asko ikasi dut, bai medikuntzaren aldetik, baina batez ere pertsonen arteko harremanetan ez ikasi dut, nik uste esperientzia politenak hortik izan direla. Ambulantzian erbitze bat izan nuen, oraindik ere karrera bukatu gabe gengoela. Hori zetsekula ez dugu. Autopistako peajean nola jaiotzen, eskabat. Orain kalean ikusten dudan eskabada, beraz hori polita behar bada. Eta gero behar bada gehien, azken urteetan gehien, ez dakit jo nauena edo, duela urte eta erdi edo, izan zen lehen etorkin autobus bat Donostira iritsi zen, inorketzekien ez, autobus hori iritsi zen, etzekaten non harturik, Gurutze Gorriaren instalazio batzuetan edo jarri ziren, eta gehien harritu ninduena da, pertsonaiei bazituzten uskeri batzuk osasun aldetik laguntzera joan nintzen ez,
ze indart zuten ez, bere herrialdea utzi, haiek garbi zuten Frantziara jo behar zutela ez, eta ze indarrekin mugitzen zuten ez, migrazioaren mugimendua eta pertsoneiek bere etxea utzi, ez, mugitu, eta horrelako bide bat egiteko ez, mutil gazte horiek ez, ia denak mutilak zirelako, ze indarrekin egiten zuten edo, horrek mundu aldatuko du, nik ez dakit ze aldetaraka, seguru gauza batzuk onerako, beste batzuk txarrerako, baina zeukaten kemen hori ez, eta zeukaten indar horrek mundu aldatuko du. Ziur. Felix, asko zareta ipatu bezala mundu osoan zehar bolondrez lanetan, voluntario lanetan ari zaretenok, baina oraindik ere beharko dira, ez dakit azken urtetan, ez dakit kaptazio horretan, zuekin bat egite horretan, zifrek gora, behera, oreka bat badagoen, edo deialdi balduzatu behar dugun oraindik ere behar delako beti laguntzez. Edonor ongietarri izango da, bakoitza bere profilarekin, gu ez gara osasun langilea bakarrik, internetarik dauzkagu, eta bilatu dezake hainbeste jarduerek bere tokia ez, behar ditugu hizkuntzak erakusten dituztenak, behar ditugu aurrekin lan egingo dutenak, behar ditugu kaja mugikotko dituztenak, elikagaiak banatzekoak, aitona moneiluzekoak edo denetarik. Orduan, norbaitek voluntario egineko baldin balu, gure telefono oso erraza da, 943-2222, bederatzi labiru, 22, eta ongi etorri izango da, eta bere erara eta bere denborarekin lagundu dezala. Egia da profil aldatzen joan dela, ez, lehen ambulantzira oso bideratuta geunden, eta osasun laguntzara oso bideratuta geunden, eta zorionez profesionaldu da, eta bere sare antolatu da, eta bestelako jardueretan gehiago gabiltza. 943-2222. Gu ere, bi zenbakiaren oso zaleak gara Felix bigarren kafean, beraz, esker mila, bigarren kafeo gurekin hartzeagatik, eta jarrai ezazuela jardun hortan egin behar eta arduraz egiten dituzen lan guztiek egiten, eta esandakoa, inork laguntzeko premia hori edo voluntari izateko premia hori sentitu badu elkarrezkit kontan zehar, harremanetan jarri gurutze gorriarekin eta ziure eskuzabal hartuko zaituztera. Eskerrik asko, Felix Zubi Olaskoaga. Mil esker, Felix, placer bat izan da. Eskerrik asko zuei. Arte. Izan ondo, aio. Nagusiegi sentitzen naizenean agertzen zara. Gogoratzeko non dagoen izan ginen umea. Orain arte bidea batera egin dugun bezala. Eskutik helduta sortuko dugun unibertso bat. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoa. Ekaitzaren erdian aterperik onena lortu nuen zure besotan. Momentu zaienetan zein une basoetan hor zaudezun nire alboan. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoa. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoa. Keep calm and bigarren kafea. This is one of the first songs that we wrote of all the new songs. It's a beautiful song, I believe, and it's called On the Fly. On the Fly. Ea esmaten zuen norena dena hotxori.
said that loving me was falling off a log. You always had a way with Bueno. Bai. Ez. Ez da bono? Remeko abestu dize da? Bai, Bai? Michael Stipe. Gaurko egunez, 2009an salgai jarri zen Live at the Olympia erremen zuzeneko diska. Olympian, Dublinen guztira 39 kantuk osatu zuten disko hau, eta On the Fly kantua, hoietako bat izango da gaur gure saioa, agurtzeko aukeratua. You're off again at some epic celebration. Shooting barrels full of fish. You found another hole to waltz into. You found another car to crash. I figured out that humor serves me. Another list too shall pass. It's easy to laugh off, easy to brush aside. We're living our lives here on the fly. It's easy to laugh off, easy to brush aside. We're living our lives here on the fly. And I just happened by. Bueno, zer moduz dira zuen emozioak? Ondo. Ondo. Asko gustatu zait gaurko saioa, eta orduan ondo nago. Nire bai, eta niri be bai, eta gainera ora egaz bukatzea ez da guape txarto, Ez da guape txarto. Zergatik, ineba? Bueno, bihar dona peian iznito datorrelako, eta arekin egingo dugulako terapia sistemiko emozionala. Dagoeneko gure saretan badago, aukera, ari egin nahi duzuen konsulta egiteko, alegia, alako konsultorio emozionala zabalduko dugu, bigarren kafearen hasieran, eta Dona Peian Iznietorekin honen inguruan ariko gara. Beraz, zuen kezkak, zalantzak, nola sentitzen zareten, zuen sentimenduen inguruko edozein gai. Nola bizi emozioak, hori da, bota. Zer ematen dizuen beldur, zer kezkatzen zaituen, zer transmititzeko, dauzkezuten arazoak. Hori da. Eta berak honen inguruan hitz egingo du, eta gainera Maitena Salinas Bier ere badator, eta badauzkagu gai piloa jorratzeko. Azken minututan murgiltzen hasi gara, beraz agurtu ere egingo zaituztegu, zuei entzuleoi noski, eta eskerrak eman da, naiz irratian, bigarren kafearen sintonian hor bestaldean izategatik, zuri Fariba datorren astera arte. Nik ikiriki agurtzen dut zaio hau, ipurdize jarria eta bestiaz. Polita da, Polita apunta dut, ja. Ikiriki. Bueno, aurrenko astera arte da nire eski. Aste potolo daukazu berriro, bazoaz urrunera, lan kontuetara. Bai, trenien, Ai, trena, zen bidea. Gu hemen zure zai. Bai, ni bezuek pentsamendu ere eramango zaituztet, Ze ondo. Bidai horretan. Zu bihar etorriko zara goiuri. Beharko. Noski baietz eta gogoazkokin. Oso ondo, baita nire eta noski entzuleare hor izatea espero dugu. Arratsaleko 4etan, bigarren kafearen, bihar zenbagarrena dugu, 80? 80 garrena. Laizzer, 100 garrena. Bueno. 100 garrena Gabonetatik gertu tokatuko da. Gabonik ez da horten. Ez da, Gaboni baino goiurik nahi du gure estudioa Gabon giroan jarri, eta hor badaukagu gatazka txiki bat saio honetan, baina orain bai, bagoaz, azken segundotan garelako, eskerrik asko hori zantzareten guztioi, eta bihar arte, hementxe, egan On the Fly, Rem taldearen, Live at the Olympia diskoko kantuanekin. Keep calm and bigarren kafea.